Arratsaldean deizuela ongi etorriak Antigoko pelota txapelketa bere azkenetari iristen ari da. Txapelketa laburra esango dugu, edo bizkor joan zaiguna behintzat. Gaur txapelketako 8. eguna, datorren larun batean finalak izango dira, bere 76. edizioan. Eta atzo jokatu ziren lehenengo finalerdiak, eta gaur bigarren finalerdiak emakumezkoen mailan, probesa mailan eta nagusien mailan. Atzoko irabazleak emakumezkoen mailan Goiuri Zabaleta eta Itxaso Eraso izan genituen, 22 eta 21 irabaziz Miren Larrarte eta Andrea Kabellani. Beraz, atzoko garaileak Zabaleta eta Erasun zai daude, seguru, telebistaz jarraitzen ari dela. Bueno, naiz Goiuri hemen ikusi dudan, zai daude zeinen kontra jokatuko duten datorren larun batean finala. Ikus bina handia, gaurko jaialdiak ere, ia esango nuke txapelketa guztian bezalaxe. Pelotaleku berrituan 249 lagun sartzen dira, gehiagorik ez, eta dena bete da eta pena da. Kanpo kaldean, ja, zeilara gutxitarako, jendeak galitzea sartu ezin da, baino hauxe da dagoena. Pilotalekuaren edukira, esan bezala 249 lagunekoa da, eta gehiagoren zatez dago tokerik. Gaur komentarista lanak egiteko, lehen gugunean bezalaxe, Mikel Aranguren laguna, arratsaldeon, Mikel. Txaldeon, Iñaki. Pena ez da, geniona, gehiago izan ezkero larunen sartuko lirateke, baina 249 dago tokia. Hauxe dago, baina gaur legeekin da oso zorrotz dira eta bazpare bete inbiar da. Ona da baita ez, jendeak kanpon gehatzea, ikusi mina sortu dan seinale. Gaur elastiko txuririnarekin jende asko, beste gero 9:30 Realak Alavesen kontra jokatzen duelako, baina ez dago inolako arazorik partida joan nahi duen entzat, atzo ere 9:00 bukatu zen jaialdia eta pixka beranduxeago bukatu da ere ez dago arazorik anoetara joteko. Ez dakit atzoko jaialdia ikusi zenun. Bai, telebistaz jarraitu nuen zuzenen honetan. Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasun entzat, lan asko egindako garaipena. Bai, eta pareja egokia da honeago ez, Erasun naia bezala gazik, seuru, menos ondo, eta Goiuri lehen komentatu duen bezala. Horitzea leitzarra gala, eta oinatzen kalko bat, horren hor jokuan hasten da tanto egiten artista handiot. Eta garkorako protagonistak aski ezaguna ditugunak, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeano beste lehen urteko txapelketako garaileak, lehen urteko udako masterreko ere irabazleak izan ziren, eta kontrarioak Mirian Arraiza, hementxe etxekoa, Antiguotarra, Izurun klubekoa, beratzelaria Mirian Arrillaga, Aginagakoa, oraindik ere gaztea, baina gazteago zenean, Aitor Arangurenekin, Mikel Arangurenen hemen ondan daukagun pelotariaren lengusuarekin, askotan emiletekoa. 4 pelotariak ondo baino hobetako ezagutzen dituzu, Mikel. Bai, azkenen, goi mailako pelotari dira, eta bueltaka gabiltzen dira, txapelketa guztitan. Eta lehen urteko txapeldunak gaurren uste favorito nahiko garbik izango dira. Favorito izateak ez du ezertxo ere esan nahi, atzo ikusi genuen bezala gero nagusien mailako partiduan. Ze atzo tokatu zen, behin baino gehiagotan tokatzen da, favorito izanak ez duela txapelik ekartzen, eta atzo Ormaetxe eta Unai Landa ziren favorito partidu hortan, baina Jorge Fernández eta Adrián Azpitozek irabazten dezo 22 eta 13. Bai, sorpresa jontzan da, ida baita ere ez, kirolan politia bida, beti ez dela gertatzen, jentek espero duna. Pelotarin aurkezpena baino lehenago, pelota zale batek galdetzen zidan, aizu, zer dakizu Laia Salsamendiri buruz? Etorkizun handiko pelotaria, eta oraintxe hor irudietan daukazuna, elegante. Antigoko txapelketan aritu zen oraintxe pare bat urte, eta ez genuen bererik aspaldien ez dugula ikusi. Uarte klubeko pelotaria da, eta Jose Mari Laso, Txema Lasori galde egin diogu. Zer dakizu Laia Salsamendiri buruz? Eta erantzun dugu. Orain arte entrenatzen ibili gara eta jaietako partidua jokatu zuen joan den astean. Eta irailetik aurrera, apurka, serio lehiatzen hasi nahi du. Eta guk ere bai. Ez dago gauza okorregorik kirolari batentzat, Mikel, min hartuta, behartuta, pelota edo kirola utzi behar izatea eta pozten gara. Laia bezalako bat, beste edozein bezalaxe, laster kantxan ikustea. Hori da, baina bi lesio berdinak uste dauki ditula ez, belauneko lotaiua, lesio horrak eta, ondo bultatzen da lehen bezala jendeai plazer ematen dira. Pelotaren aurkezpena, Olatz Arrizabalaga, Garnikarra, ja veterano hainbeste urtetan ikusi dugu, 27 urterekin veterano esango dugu. 1,78 zentimetro, 75 kilo kapixua, baliabide asko dituen pelotaria Olatz.
Bai, uste dela emakumetan erreferente nagusia bea da, ez, diferentzi handinak markatzea dituna. Eta gaur beak eraman gula partidua. Bere atzelaria Leire Galeano, oraindik ere oso ondezka gaztea, 17 urte dauzka, jaiotza Zantzolarra, 1,62 zentimetro, 60 kiloko pisuarekin. Bai, oso pelotaria ez, egun asko iten duna, esan duzun bezala ezkerra, kasualia ez, herri hortan egon da beste pelotaria handia bezala, ez, Aitor Mendizabal bezala, ezkerra, eta bai oso pelotaria. Garriko ordinoz ditugunak, Miren Arraiza, mentxe antikokoa, 19 urte dauzka, Izurun klubekoa, 1,65 zentimetrorekin, 58 kiloko pisua. Bai, bizta uzitik ezautzea elkar, da atzo unasek eta galdu intzuen sorpresa izatzen, da gaur sorpresa ematen duen, da Mirianek iraztea lortzen duen. Ez sorpresa, ez dago litzake. Mirian ere oso ondo zagutzen duzu, Miren Arreiaga, aginakoa, 23 urte dauzka, 1,68 zentimetrorekin, 61 kilo. Bai, oso pelotari kompleta modalidad desberdin askotan jolazteu, frontoien, frontbolen, banaka, binaka, eta seguro partidu gorra prestatuko dula. Epaileak Mikel Arroyo eta Jon Uria. Mikel Arroyo txapeketa guztian daukagu epailarenetan. Mikel Txoperena berarekin partidu askotan izan da, baina azken egun hauetan ezin doa dabilkigu. Espero dugu, oraindik ere finalerako hemen izatea eta berarekin batera, Mikel Arroyorekin batera Jon Uria. Pelotaren aurkezpenarekin goaz. Eta geho, kamarak aukerari duen gaur kantzan agurtali izan dugu Elias Pierola pelotari handia, gero tarteren bat baldin daukagu eta bera iruditan jartzeri baldin daukagu. Hortxe, txapa urdin, sakea etxekoarentzat, Miren Arraizarentzat. Ondo, bueno, beti izatea hobeto ez. Lehenengo sakea aldetu batzea. Bagarren batek etxantzen baita ere, botillera aldatuko lukela, sakeagatik eta... Bai, hori bere garean, Luciano Juaristi Atanillo, Atan Amarrenari zaten zen da, berak esaten zen, nik ez dian olakorik esaten, baina, bueno, egia da, sakea egokitzea oso importantea da. Bai, lasaia baztezu partidoz. Prestatzen jakendu, ezagitze, txokoa zaindu, erasotzea zure hasiratik, eta listo. Bueno, Leon Castilloak kolor urrin erakutsi dugu, Miren Arraizarentzat sakea. Preste gure kronometroa martxan jartzeko. Atzo esan dugu, mentzela Joanes Bakaikoa pelotari profesionala mentzen. Oinaz Bengoetxea ere Leitzarra ere atzo mentzen, partida ikusten. Azkeniako Donostia aldean ibilizkero, bai? Oinazen urteak gaur, begira. Zan hau zineguna, Oinaz Bengoetxearen urteak, zorianak Oinaz. Sakea, Miren Arraiza Donostiarra prest ateratzeko. Gure kronometroa martza jarri, gaur gainere ikaragarrizko zuzeltasunarekin, zeitaria puntuan, hor da Miriam. Sakea atera du. Arrizabalaga ezkerrez jaso. Atzeratu Arraizak. Eskuinez jaso Galeano. Arraizaren pelotak adoluzea. Ezkerrez Galeano. Arreiaga bere lehenengo pelota jotzako. Oso ondo, bide. Ezkerrez Galeano. Arreiagaren pelotak adoluzea. Airez sartu da ondo Arrizabalaga. Arreiaga. Ezkerrez Galeano lokorretik. Luze Arreiagak. Arrizabalaga pelotaren bila txukora. Tanto. Txoste egin dio. Eta hori etzuen beraz, pero Miren Arraizak pelota hori hor. Bate da gutx horrientzat. Olatzek egindako tanto. Eta orduina laneak otorri dira, ikusi da olatzekin ez da gutxu gain nahi dela eta atzeak kargatzea joko. Pelota berarekin jarritzea erabaki dute, Mikel. Tanto egiten behar du normalen, zira mentzase egiten da. Olatz Arrizabalaga sake atera, dagoen botekin ez jarri du. Tanto. Boteko eskorrekin dio. Arreiagak ezin izan du pelota jaso. Bi eta gutx. Sakearekin egindako tanto Olatz Arrizabalaga. Tanto eta bia txostu inda. Bi pelotatzo goitu eta biak hortxe. Arrizabalaga, Garrikarra. 27 urteko pelotak esake. Lauaren padan bote egin. Sake guruzatu da. Beste bat. Ezkarrez Arreiagak arrotu egia, gora bota du. 3 eta gutx.
oso pelotakada gutxirekin, 3 tanto markagailu. Bai, sakea ondo arrimatu du eta uste Mirian kentzea jundala eta gora jotzai. Laugarren kuadroan botekin atera du sakea 3 eta huts. Mirianek eskuinez ondo eraman. Olatzek dejada utzekin du, Zabalea mototeko pelota. Olatzek galdu duen lehenengo pelota 1 eta 3. Bai, esan dugu Urdinak atzeak argatzea torri diola eta Olatz berriz joko aurra ematea, ez? Hasian dejada batekin tanten dut, baina berriz arriskatzea. Mirin Arraiza sakera. Laugarren kuadroan bote egin, sakea dutxe atera du, arrimatuz. Ezkerrez Galeano gerantzun. Arraiagaren pelotak da bikaina. Galeano kantza erdian ezkerrez. Arraiza. Galeano lotarrian. Arraiaga. 3 teretik. Bikaina pelotak da Mirian. Ezkerrez Galeano geraman. Arraiaga. Laugarren pasatik beste bat. Ezkerrez majoa, eta pixke bat. Ezkerrez Galeano. Ordoa laguntzera Arraiza. Ezkerrez Galeano katzeratu. Arraiaga. Ezkerrez eraman Galeano. Arraiagaren pelotak da luzea, arrimatua ondo. Bostetik ondo jaso Galeano. Arraiza, bere lagunari laguntzera pelota Zabalera. Arraiza jaso. Arraiagaren pelotak da. Arraiza balagat txakora. Arraizak ezkerrez, luze. Ezkerrez bote txarra egin dio, baina ondo jaso du Galeanok. Bolea zorain Olatzek Zabalera. Ondo Arraiza. Txakoan Arraiza balagat barkatu. Eta ez du barkatu. 4 eta 1. Oso nominatu du hori nio, batez Arriak, oso bikaina jo ditulako, baina ikusi ez. Txakoan ondo engainatu ditu. Eta minimoan. 4 eta 1. Sake Arraiza balagak. Batera du, sake laburra irutarrira. Ondo Arraiaga. Ezkerrez Galeano. Arraiagaren pelotak da bikaina. Pelota arrimatu zormana. Bostetik Galeano jaso. Arraiaga. Lautik beste bat. Indartsu. Lauterdian botekin du jarri. Galeano geraman. Arraizak. 3. kuadrotik. Ezkerrez Galeano. Arraiagak. 3 eskubinez botea kantza erdian. Galeano lauterritik. Ezkerrez txapagainan ondo utzi. Arraiagak. Zabalera ez du gurutzatu Arraiza balagak. Arraizak atzera. Galeanok lautertik jaso. Ezkerrez Arraiagak. Arraiza balagaren pelotak edan. Arraiagak dejada txokora. Biparetakoa Olatzek ederra. 5 eta 1. Negatuta Arraiaga, beste jo eta jo. Otatzea junda, baina horren sartzen badia. Olatzen nahi bezala. 5 eta 1. Sake Olatzen zat. Sakearekin bitanto, 2 eta utxekoa eta 3 eta utxekoa. Norketa bizkordi joak egu, 6 minututan 6 tanto. Sake atera du Arraiza balagak. Ezkerrez Arraiaga jaso. Olatzek Zabalean jarri, boleaz Mirienek ezin. 6 eta 1. Sakea Olatz Arraiza balagaren zat. Gardi joa, asunto dainaki, realea juna edun antzako ondo. Bai. Sake Arraiza balagaren zat. Laugarreko bote egin, sake gurutzatua. Bostetik Arraiagak erantzun, Arraiza balagaren biparetakoa antzeman dio Arraiza zein gozen eta begira. Berak Zabaletik txokora, tanto. Erra, kontra. 2 eta 6. Tanto polita egin du. Bai, eskura etorri zaio eta ez du barkatu. Ustet, behin interesako pelotak aldatu inbernu lokela eta biztiago batea. Leire dominatu da, baina eroso da pelotak. Sakea Mirin Arraizaren zat, sake gurutzatua orman sartuz, ezkerrez Galeano ondo erantzun. Arraiagaren pelotak da bikaina. Ezkerrez Galeano. Arraiagak 3 territik beste bat. Arraiza balagak. Atzera, botea kantza herrian. Arraiagak atzeratu du. Ezkerrez Galeano.
Arreiagak. Irutik, ondo atzeretu. Bostetik Galeanok eraman, Arraizak ezkerre zabalera. Galeano jaso. Arreiagak zabalera. Arrizabalagak moztu. Arreiagak arro, okerok hautzi dio Olatzi. Honek airez ezkerrez atzeratu. Ondo Arreiaga. Galeanok eskudinez. Arraiza. Zabalean, kanpora. Ez zuen asko falta Mikel pelota horrek barruan izateko. Sekolako intentziarekin botateko pelota izan da. Ekarzamen nago arrastoan bete-beten izango zen. Bai. Arrajo du, baina botatakoa, Olatzen muitzeko amenizai. Arrizabalaga sakea, markagailoan 7 eta 2. Lauterrien botekin jarri, tanto. 8 eta 2. Olatz Arrizabalagak sakearekin lortu duen 3. tantoa. Gorriak 8 tanto dituzte. 8 iratik Olatz Arrizabalagak sakearekin 3 egin ditu. Jokoan beste 3 eta Arraizak aldutako beste pelota bat. Gaztira 8. Arreiagak sakea jaso. Olatze dejada arroegi atxokoan. Arraizaren biparetakoa jaso Olatzek etxokora zabaletik. Arraizak atzeratu, arazoa Galeanoren zat, ezin eraman. 3 eta 8. Erne eta bizko rebili da. Mirian Arraiza pelota hortan. 3. markagailoan jartzeka, 3 eta 8. Baita oso arte txokoa iritsia. Ipar eta dudatu gabe botatu eta... 8 ditu egorrik, baina 8-tatik 4 behintzat nahiko horreitxe galdu ditu horrein. Arraizaren zake arroa hortxe justu bete-betean, Lauterriko arrastora. Arreiagak zabalean. Olatzek zabaleti zabalera. Jaso Arraizak. Galeano. Arreiagak 3. kuadrotitzekoan. Jaso Arrizabalagak. Jaso Arraizak. Biparetakoa eta tanto. Etxoken ondo jarria Mirian Arraiza pelota hortan. Eta Olatz Arrizabalagak 9-3 jarri du markagailua. Oso bizkorra Olatz. Tugizkanpo ikusi du Arraiza eta bebia junda. 9-3. Esperientzia eta este puntu bat zeina dagan. Okan dutzu intentzioa. 10 minutoko partidoa. Arrizabalagaren sakea. Bosteretik oso Arreiaga zabalera moztu Olatzek. Jaso Arraizak. Boleaz zabalean utzi Arrizabalagak. Eraman Arraizak orain txokoan. Ezkerrez atzeratu Arrizabalagak. Sotamanoz Arreiaga. Galeano. 3 Arreiagak lauki jo eta atzera. Lauteretik ezkerrez. Galeano. Arreiagaren pelotaka da. Ezkerrez Galeano. Arreiagak. Pelotaka da nikaina berriro. Ondo astinduz. Ia bostean jarri du botea. Galeano geraman. Arreiaga. Bolea Olatzek utx. Arrizabalaga galdu duen 2. pelota. Urdinentzat 4. tantoa Mikel 4 eta 9. Bai hor pixkat erdibiden zuen Arraiza da horrekin jogatzea jundaz. Olatz tugizkan barrapatzea, baina txarrein du eta 4. Mirian Arraiza sakeran 4 eta 9. Otera du sakea. Ezkerrez Galeanok. Kantza argian bote. Arreiagaren pelotaka da. Galeano bostetik ezkerrez. Arreiagak 3. Arrizabalaga. Biterbian eskuiniz atzeratu. Arreiagak eraman. Arrizabalaga zabalera gurutzatu nahi eta erdibidean utzi. Ondo bildu. Arraizak atzeratu. Arreiagak eraman Arreiagak. Arreiagak. Lauteretik. Arrizabalaga txokoan utx. Galdu duen 3. pelota. Eta markagailuan 5. Gerrik horretzen ditugunentzat. 5 eta 9. Botata zeon, txokon. Zelaria oso brutu zela gota, zelaria zabalen, baina brutiti bota du eta prestizio handia gartzen. Beste egunetan bezala, esan behar dizuet, zaudete tokian zaudetela, gurekin harremanetan jartzeko aukera daukazuela. Lasai esan, nola ikusten duzuen partidua, edo zuen ustea, zuen porra zein den, nun zaudeten, oporretan balima zaudete, edo espalima zaudete oporretan,
nundara izareten partida ikusten, lasai bidali mezua eta irakorriko dugu. Edo galderaren bat, egin nahi baldin badizue Mikeli, lasai gante. Kanta jokan, bosteta beheratzi, Galeanok Ezkerrez. Arrillaga, lautik atzeratu. Bosterrian Galeano. Ez dira ondo konpondu Arraiza eta Arrillaga biak joan dira pelotaren bila, azkenean Arrillaga gara. Zabalera moztu. Arrillaga bildu. Zabalean atzean jarri Olatzek. Iritsi da Kokstata ordean. Arraiza hori daman dozuenik ez zegoen. Eta markagailuan beheratzi garren tantoa. Garriko gorrez ditugunen zat. Amarretan. Den nioen gaur hemen ikusen artean Elias Pierola dugula. Eta gure kamarak berartzeko egokila balima dute. Elias Pierola handiari buruzka ikon bat egin dugu. Esaten didate ezinezkoa dela, justu kamerarekin zeharka pelotaria daudela. Beraz, esango dugu, ja 80 urte izan arren Elias Pierolak bete-beteko peloteria izan dugula. Garai baten binakako txapeketa ere jokatzen zen, baina gero utzi egin zen, 1961 arte, jokatzen zen, gero utzi egin zen, 17 urte egon zen. Orduan, Mikel, gaur egun eta lehengo garaiak ze ikusirik ez daukate. Enpresak nahiago zuten, txapeketarik ez egotea, hala pelotariak partidu gehiago jokatzen zituztelako eta txapeketarako jarri ezkero, ia hipotekatu egiten zituen pelotaria bakarrik txapeketarekin. Orain baina askoz zere partidu gehiago jokatzen ziren gauza da, 17 urte jokatu egon zela binakako txapeketa, eta 1961 batean orduan Arriaren anaiak, Pakok eta Josek, Pakok eta Pepek, irabazitakoa 29. kontra, eta 78an jokatu zen berriro, 17 urte pasandoren, eta Pierolak eta Maizek jokatu zuten elkarrekin pareja, Bainazio Retegi lehena eta Aldazabal Bidernaren kontra, eta irabazik zuten 22 eta 14. Urrun urtean ere elkarrekin jokatu zuten bikotea osatuz Pierolak eta Maizek, baina finalera llegatu bai, baina finala Juan Mari Bengoetxea hirugarrenak eta Gorostizek irabazten. 20 urte luze egin zituen profesional munduan, eta gero pelotan jarraitu zuen, 5 kiloletan ibiliz, artista zen, sarean gomazko pelotarekin paleta zeskuz denetan. Artista genuen, gaur hemen partidua raitzen ari den Almandozko Elias Pierola. Eta bien bitartean, tanto hemen Olatz Arrizabalarak egin du eta markagaian 11 eta 5 daukagu. Olatzek txokan uzidakoa, Arraizak Ezkerrez jaso. Ezkerrez, Galeano, Arriagaren pelotak adarikaina. Galeanok Ezkerrez eraman. Arriagak iruteretu. Arrizabalarak kantzarian, zaga gainean moztu. Zabalera intentzio guztiarekin Arriagak eta tanto. Intentzio guztiarekin Zabalean jarritako pelota izan da. Eta Olatzek ez jaso, 6 eta 11. Alde politia egate gorrik, alde desentekoa, baina, bueno, urduinak egia burukatzen eta ustez Mirianek laundu behar dien nola Mirian hor bat ez txokoko pelotatan, zer ez dela indikatzen danen, sortune horiko dietan. Aurrelari nortean dago jokoa, Mirian Arriagak orantxekoa izan du eginako tanto bakarra, eta Galeanok ez du tantorek egin, baino kaldu ere ez. Galeanok Ezkerrez. Eskuinez Arriaga. Galeanok, bestetik Ezkerrez ondo jaso. Arriagak, irutik. Nola aldatu diren gauzak, Mikel? Gaur, txarreketa espaldima da, inorez dukla zondoina. Eta garai baten, eta esan gizuen nire orduan, peloteriek ere zutela nahi txarreketa jokatu. Zuten izan, txarreketa suposatzen zen hipoteka bat. Igual 15 egunean behin partidua, eta txarreketa jokatzen ditzuenak, astean 3 partidu, 4 partiduz. Eta hori jateu gara soldata, eta gaur segurazki egun partidu jokatzeko aukera izango balu txapelketai gabez. Seguru, gehiengo firmatuko dugula. Lehen pelotari askoz dut esango, baina urte oro baizaten ziren, hiru pelotari 100 gora jokatzen zituztenak eta gaur batek 60 pasatzen bali madu, ja asko da. Bueno, Olatz Arrizabalarak txokoan Ezkerrez beste pelota bagaldu du, eta 7 eta 11. Zake erantzun Galeanok. Arriagaren pelota gara ikaragarrizkoa. Bostean bote egin ezarri, 6 ondo Galeanok eraman. Askari da maten Mirian, Pelota gara dikaina jodu, no? Hobeto ez dago gozatzen. Arriaga beste bat Ezkerrez Zabalera boleaz,
Arrizabalaga utxegin. Askoari da utxegiten, galdu duen bosgarrena. 8-11. Insistitzen, hor golea zabalea, eta ja, okerrez bano, 3 bat utxin ditu, hor golea zabalea bilatu nahi hortan. 8-11. Eta tanto indituna justo, jokoa txokoa eman den. Laster repasatuko dugu estadistika. Joseba Iturriozek galdera komplikatu egiten dugu. Zaldean Iñaki, larun batean finaleko takilak noiz irekiko dituzte. Takila goizeko beheretzitan irekiko da. 11etan hasiko dira partiduak, takila goizeko beheretzitan. Badakit jende askoia goizeko beheretzitarako etorriko dela, eta oso sarrera gutxi daudela, besteak beste pelotari bakoitzari sarrerak ematen zizkio, eta takilan erosin egituztenak gehienez personako 3 sarrera emango zizkio. Baina takilak hori goizeko behatzitan. Joseba Iturriozen galdera erantzuna honekin. Bueno, hau Arriaga galdu duen pelota izan da, aurreko azterkit zeinek egino galdu duen, ze hemen adintzen ere paper artean nahaztuta. Urdinek egindakoa izan da, orain 12-9. Arrizabalakak eteratako sakea. Arriaga zeitik, goia baino barruan. Galeano. Eskerrez. Ondo Arraiza. Aurrean utzi. Aurrean utzi Arrizabalakak eta ze ondo Arriagak. Biterritik dejada zabalda intentzio guztiarekin. Bikaina. Arriagak egindakoa. Oso ondo da jogatzen, Arriaga. 10-12. Dominatzen da zulo da gane. Gui, a ver. Jokaldi okatzen dira eta oso ondo. Zeo karregin duen Mirian Arraiza. Zaila daba egitu duen egitea. Saka zuzenean, gora! 13-10. Garesti horreintzen dian akatxak, beti atzeti doaz, euskal partidu sartzen nahi zien, eta pare bat antoitzen baitu gorrik horreitzek, zerua onditzen. Finaleko sarerei buruz, badekezu hemen hainbat babesle bat direla, babeslek noski lehentasun dute, xoxa jartzen dituztelako txapeketarako, gero 12 pelotari finalista dira, pelotari bakoitzak ere baditu bere sarrerak, azkenendako lehendik edukiera 250 baldin bada, erdiak horrelakoren bat, aterako dira saltzera. Galeanak galdutako lehenengo pelota, 11-13. Bueno, plan ez da txarra, goizun goizu etorri eta ondartzati pasio bat eman da baino bat hartu eta... Baina Mikel, gauza da, igual goizean goizu azetozu nuntza behatzitan eta 40 lagun dazkatzu da lehenako zortzen etorri egin. Gau pasa, indar duen. Saketero du Arraizak ezker Galeano jaso. Garai baten, ez dire, zarererik horratzen etzenean, orduan jendea etortzen zen, hemen 8 darakoia segita goten ziren dazko. Ezkerrez Galeano txokoan. Gu etarritako, goizuko behatzitako hemen toki hartzeko. Toki hartzea. Bestela zu diozuna plan edarra. Bueno, etorri behatzetan zarela erosi, eta ondatzara joan baino bat hartzeta. Olatz Arrizabalaga galdu duen beste pelota bat askoari da galtzen. Egin ere bai, egindako 10 ditu, baina galdutako honekin 6. Eta tanto batera etorri zizki kontrariak, 12 eta 13. Keitxo, ia asko arriskatu behar duraz. Urduinean joi, berdintzeko baino. Beste txapa apuratu garen, uste behaldea eramago dutela tanto. Baina esan dugu, Olatzek denetik, egindako 10 dauzka, hori da digiru sakarekin, baina galdutako 6. Mirian Arraizak egindako 2 ditu, eta galdutako beste 2, bat utxikin duen sakea. Eta urdinei dagokionez, Leire Galeano tantorik ez du egin, bat galdu du, eta Mirian Arraizak egindako 2 dauzka, eta galdutako bat. Badakizu hemen Antigoko taberna guztietan ez, gaur hartu nahiz, taberna baten ez dutela jartzen. Etzako eta jarrita, ez dakit gero jarriko duten, baina gainerako taberna guztietan bai, jarrita dute telebistazu bezalaxe, YouTube bidez, hemengo torneo jarritzeko. Jose Mari Taberna, Platero, Antigoko Bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bendaberri, eta zarik eta aztu egitzet, zuentzako irudi hauek iristeko lanean ari deneko. Iñaki Itzenike, Ander Itzenike, Manes Crespo, Manes Alquezar eta Juanma Garrido. Mirian Arraizak galdutako pelotarekin
Ez dago berdinketarik, 14 eta 12. Tanto batera etorri bai, baina ez harrapatu. 14 eta 12, Miki. Bai, animatu intzaio eta gaizto gatu da pelota azkenean. Hortxe da bitza. Sartu. Olatz Arrizabalaga sakera. Sake gurutzatua, sakena. Tanto. Olatzen sake, zinerantzen Miren Arriagak azkarrez gora bota du. 15 eta 12. Bigarren nagola batzen, piskat ezkerra biatu sakean, da altura eman nahi horrekin. Antoi honen ezagorritagoa ez da, altura ukitzea, da katarratu ezke gora. Sakarekin lortu den lagarna. Askorik ez da, eserrelako ere bada aldi hori eta oraindik kaino bati eman zaio sartzen dut. Arriaga saka erantzun. Ezkerrez Galeano. Arriagak lautik atzeratu. Ezkerrez Galeano gora. Galdu den bigarna. Ba, ez da partido nahi ikusten ari garena. Mikel. Ez, hasieran Olatze tanto errakin ditu eta batezun, bueno, aldeakin, baina tanto politia ikusiko nitula eta azkeneako txusitzen nahi da bixak, eta errez galdutako baina. Arraiza sakera. Nearen txalo artean animorik etzaio falta txekoari. Galeano ezkerrez, justu bai. Arraizak atzeratu zabalean. Ez ditu pelota asko Galeano asko inez, baina bai. Airez defenditu zondo Arrizabalaga. Arriaga beste dekada bat zabalera olatze jaso. Arraizaren pelotak aldatzera, arrazoak Galeano rentzat, esku inez ondo eraman du. Uruinak orain tanto dominatzen, biparetakoa Arriagak, jas Arrizabalagak. Arraiza. Ezkerrez Galeano dekada txakora. Ezkerrez biparetakoa. Ara. Biparetakoa da. Eman bai Mirian Arraizak, baina zabaletik zer jokaldi egin duen. Olaiz Arrizabalagak zabaletik txakora. 16 eta 13. Artista, tantoa, ez un pelota pasata zegala eta guen aiteakin nahikoa zula, baina pasada bikaina, atea. 16 eta 13. Sake olatzen zat. Arrizabalaga Gernikarra zabalean bote egin. Sake gurutzatua, eskuinez Arriaga. Galeano ezkerrez. Arriaga girotik. Galeano eskuinez. Arriaga zabalera. Airez defentsan ondo. Arrizabalaga. Arriaga atzeratu. Arrimatu. Galeano ezkerrez. Eskuinez Arriagak. Galeano. Arriaga zabalera. Arrizabalaga bildu. Galeano, Galeano orain. Lehen Arriaga ia gora bota zuena. Arriaga etxekoan Arrizabalagak ezkeratu Airez. Ara, txapazken ikusi dut Mirianen pelota, baina hona izan da, eta tantoak ere segitzen du. Galeano ezkerrez. Arriaga girutik. Airez Olatz. Otamanoz Arriaga. Jaso Arrizabalagak. Arraiza pelota bila hirugarren kuadroan. Galeano laudaritik. Arriaga gora bota duena, galdu den hirugarren pelota. 17 eta 13. Katzen nahi da, Arriagan ustez asko da dominatzen, baina eskat falta zaie hor. Asmatzea aurre hortan, edo muina egiten da luzatzen dihoan bezala, uste kutsuak ez. 17 eta 13. Gerturatu dira, tanto batera 13 eta 12, baina berriro gorriak ez egin dute berdinketarik ez dagoen partiduan. Ja, 3 eta 8koarekin abiatu dira. Txokoan oso ondo. Olatz Arrizabalaga utzitako pelota. Mirian Arraizak ezin izan du jaso. Eta ja, 18 garna. 18 eta 13. Oso ondo utzi duz. Urrutitik gaina, hor jako handia behar da. Notezun hor partidu berdin, sartuko ziala, pixka gehiago igual ziala. Goretze aldin dira bostantu. Tantoren bat badaukat galduta, lehen ikusi ez dudana, baina estadistika tantorrek kontaketari gabe nola daukagu. Olatz Arrizabalagak jokoan egindako 8 sakarekin lau, guztira 12,
sei pelota galdu ditu. Miren Arraizak bi tanto egin ditu, bi pelota galduz. Atzelarietan Leire Galeanak tantorik ez du egin, bi pelota galdu ditu. Eta Miren Arraiagak 3 tanto egin da, beste 3 tanto galdu ditu. Atxeen hartzen pelotariak. Eta seguru ari dela pentsatzen atzoko garaileak larunbateko finala, Zabaletak eta Erasunek, lehendik ere alazpero zuten, Arrizabalaga eta Galeanen kontra jokatuko zutela, beste esan dugu, Iazko Antegoko tornea irabazten duten, Iazko udako mastera ere bai, elkarrekin asko jokatutakoa dira, garrantzia handiko partidetan dira. Arrizabalaga gatera eta kasakea. Bote txarra egin dio, ez da ondo jarri gainera. Arraiaga pelota hortara, beste bat, 19-13. Sakearekin, bosgarna. Bai, ezkerrakin jarri beharreko pelota ez. Ez kalkulatu eskubikin. Aia zuloa ja neko definitiboa ez. Ondia da, bai, ondia da. Arrizabalagaren sakea. Arraiaga bosteretik Zabal erantzun. Olatzak ederki txokoan, ara, begira. Miren Arraiza ze pelota jaso duen. Arrizabalagaren pelotaka da, atzera. Eraman Arraiagak, Zabalera moztone Arrizabalagak. Atzera Arraizak, ezkerrez Galeano. Arraiagaren pelotaka da. Ezkerrez Galeano. Arraiaga, hirugarreko atletik jaso. Arrizabalaga txokora. Arraiagak txokoan moztu, olatze jaso. Eskuinez Arraiza. Ezkerrez Galeano. Arraiagak, ezin. 20-13. Galeano hori apuntatzeko kontantoa da. 20-13. Partiduak duen zulorik handiena Mikel Orantxe. 6 tantoka izan dute 8 eta 2 eta 9 eta 3an. 11 eta 5 ere bai. Baina 7 tantoko errenta Orantxe. 20-13. Arrizabalaga kateratako sakea. Eskuin Zarriagak erantzun, txokoan, utx! Sake bueltan jokatu nahi izan du. Eraz Arrizabalaga, intentzia baiona, baina ezkarra ez zairez txokoan utzi nahi izan duena. Txapara jontzaio, 14. Zondo jonda, oso ondo utzi du, baina ja badu bigarren hirugarren. Gara eta ezkia jotutea. Gatuteko asko, horaz ez zazko. Baita, aina hundi baten, horregatik hundia biziriko baina hartez, batzen akatzen gatik. Sake atera du Arraizak, ezker Galeano jaso. Irutik Arraizak atzeratu. Ezker Galeano. Arraiaga, arrima dutako pelota ezker ezun atera. Arrizabalaga pelota baina irutar dira. Eskuinez, lautik atzeratu Arraiaga. Galeano ezkerrez txokoan. Arraizak, dejada txokora. Tanto, ondo Mirian. Ondo, eta egia da. Amagoz eta hogei. Ausartu ganetan bizkat aurrean bilatzea eta joko mutzea. Ondo eta nien du. Gutxi sartu da, asko izaio Arraiaga justen, partida hundia egiten, baina bizkat sartu hori izakela. 31 minutu partiduak. 15 eta 20 emaitza. Urdinak 15, Arraizak eta Arraiagak. Gorriak, Arrizabalaga eta Galeanok 20. Galeanok ezkerrez. Arrimatu pelota. Arraiagak dotore atera lauteretik. Galeano lautik. Arraiagak. Arrizabalagak Zabalera. Arraiagak ezkatu. Utzi Arraizak. Txokoan Arrizabalaga. Txokora. Arraizak. Jaso Arraiagak biparetako Arraizak. Haze tanto egin den latze berriro. 21 eta 15. Mikel harrapatzea nahikoa ezela, zaila zen, biparetako hori Mirian Arraizak bideliona zaila zen harrapatzea, eta ez da konformatu harrapatzearekin aurrena txokoa jaso duen pelota. Baina gero ezkerrezko biparete hori harrapatzeko zaila eta ia kontrakantzatik berak egin jokaldia 21 eta 15. Bai, oso ondo Arraiza jokua multzen, baina guzti muñeka sartu da tanto Arrizabalaga. Sakea olatz Arrizabalaga. Bere azkena. Zeitik, goian baina barruan. Txapatik oso gertu zen baina barruan. Arraiaga, lautik, ezkerrez. Olatzen gantzoa, milek egin gabe, txokoan.
Olatze beste bat, ezkerrez aitzean, bukatu liteke partidua, eta bukatu da. 22-15. Ez dugu partidu honek ikusi, Mikel, baina bateren bat nabarmendu behar eta gorrien merituak esango ditugu, azkeneko Uruñek egindako askoetatik Olatzeko dutekoak izan dira, esango dugu merezereko garaipen lortuko dute. Bai, eta ikusi da ez, Olatzek beste martxa bat eta beste maila bat gala. Benetik egin du, indabaldu, baina beha galtsi du partidu bat, eta partiduan dena beak egin. Meritu sortzen da. 33 minutuko iraupen izan duen partidua, markagailuan esan dugu berdinketarik ez dela egon, 3 eta huts, 3 eta bat, 6 eta bat, urbildu gira gauzaileak tendo batera 13 eta 12an, baina gero, bueno, 15 eta 13an hor bitentoro zeudela, ies egin dute 5 eta 8ko partzialdekin, 23 eta azkenen 22 eta 15ko azte garaipen. Olatzek jokoan 10 tanto, sakez 5, guztira 15, baina 7 pelota galdu ditu Olatz Arrizabalagak, beste aurrelariak Mirien Arraizak egindako 3 dauzka, 2 falta, 2 pelota galdu, bata itxegin duen sakea, gora bota duena, eta atzelarietan, Leire Galeano tanto bat egin du 2 pelota galduz, eta Mirien Arraizagak 3 tanto egin, eta beste 3 pelota. Honen bestez, Mikel, larun bateko finala, Goiuri Zabaletak eta Itxaso Erasunek, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeanoren kontra jokatuko dute. Bai, eta final politika eta irekia, Zola favorito argi ikusten, Olatz hor da hola beti favorito da, baina Goiuri eta Itxasoke atzo bikote handi dintzen, eta beste bikote handi bat irazu zioten, hori bete-beteko partidu. Bueno, ni momentu baten bera noa, ea protagonistek ez kontatzen diguten, baina bere alakera zuekin, bigarren partidua, promesa mailako final erdi. Baina orain, elkarrezetan. Irabazetako bat, favoritoa zen Olatz Arrizabalaga Galeanorekin batera eta irabazi zu, hori zen importanteena. Bai, iraztera etorri gara, egizea geur kurtxue kosta gara, partidoko zati batzutan, baina gustora, irabaziten. Aldo ederrak asko egin dituzu, baina galdu ere gaur Olatz asko egin duzu. Bai, hasieran nik uste ondo hasi nazela, baina igual itxintzati apuran nire faiotxu egin eta holan partiduen sartzen eureri be. Ez dakit apurtxuet, momentu data igual bete inaz da prisa askorekin egonaz junaz txamaitzera tanto, eta igual esan beharrezkoa bez, ez? Hainbeste prisa galtzamaitzie. Baina, bueno, nahiko gustora egindako partiduaz, eta hori. Bentaja handiarekin ibilizera, eta zeran gero urbildu dira, tanto batera 13 eta 12, baina azkenerako bentaja politarekin irabazi duzuen. Bai, ni uste eta ziren gu oso gogorra zigara, bikote moduen oso sendo, gero Miriam Arriaga hasi da gozatzen gehiago pelotien, hiri pelotiek entzen, da igual hor apurat prisa edo amaitzeko gogakin edo sartzeko gogakin ibilinaz, da igual horretxik utz tonto txuren batzuk egintez, baina, bueno, bigarren txandan, maira partien berriro buelte gara zikerako bertzinora, eta ondo. Urte asko handigoen ez dakit 5 urte edo 6 urte, iaz etxapeldun, gustoko tokia duzu. Bueno, gustoko tokia badakit pelota asko dituzula, baina pelotaleko asko dituzula, baina antukoko ere bai. Bai, hemen beti gustora etortenaz, frontoi oso politxe da aurrelari zentzat, ganera pasan urtetik ona bikoteka egin dien txapelketan asko disfrute dut, frontoi oso berezia da, kriston ambiente dut, orden nik uste dut pelotarizok oso gustora etorten gara beti ona. Atzoko partida ikusi altzenen? Bai, gogorra izen zan gai hori. Bai, finala da, kezu, Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasunen kontra dako zuela.
Bai, nik uste dute erabat ezberdin izango dela final hori. Atzien erasun aspaldi jona ondo dabil, aurrengo Juri olako frontoi moteltsua batan asko jolasten dugu, orden horre lan politxik eduk duguz. Lagun egitea esango diozu, ez da? Onuntza espadira etortzen YouTube-etik eta jarraitzeko, ez da? Bai, Instagramera egote dute zuzenien emoten dela eta laguneri bezaletzati YouTube-etik ikusteko eta gure da benak sarrerak badekoz, etorteko, zake, torti edekie. Eskerrik asko latz, zorionak. Bai, seguri. Bueno, haber ze kontatzen digun Leire Galeanok. Leire, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zaten diatek kamerari begiratu behar dugula, nire ahaztu egiten ze, baina pozek ez da irabazita? Bai, pozik, sekun partido gogorra izango zala. Nahiko parekauta junda eta gero bukaeran lortu pixkate tanto batzu gehiago bitxea eta horrekin irabaztia. Arriagak asko eman dio atzera, zure bila joan da momentu askotan, baina oso ondo defenditu zera. Bai, golpe handixak egon da Arriaga, baina gaurkoan nire alde bintzete pelotak motelauak ziala eta orduan horre mina handiko esostan itzen da lortu dut jasotzia bere pelotak eta indako lan horrekin behintzet guztua. Atzoko partia ikusi altzenen? Ba, pixka bai gutxi, baina ez bai. Bueno, olatzekin komentatzen nuen, finala badakizula, Zabaleta eta Erasunen kontra dokazuela, ze espero ez zuela, larun bateko partiduan? Ba, nik uste dut final oso gogorra izango dela. Hasieratik nik uste dut dano gure jokua itxen bue horre hongo dela, eta ezin izango dela jakin bukaera arte, eta aber final politxoa izaten den, bai ikusteko eta bai jokatzeko, eta gulpe disfrutatzen du, eta alba irabazi, irabazi. Joan urtean ere zuek irabazten duten, udako mastera irabazten duten, ez dakit favoritari badago, baina zuek hemen pixa handia daukazue. Bai, nik favoritaik ez dut ikusten, baina bai, lehenengo urtia izan zen, eta irabazi nuen, da aurten finalean ezkun beharko konbentziuta, azkenean erakbe oso onak dira, eta zelako partidu gertetzen den, baina hori nik uste dute oso gorra izango ala eta gure joku eman dukula. Leiretan, zuela aldean jendeak jakingo du YouTube-etik partida dauzkala, ezta? Zure lagunak eta familikoak eta jakingo dute, ez? Bai, batzuk bakixe, abixeta. Abixeto jendeari? Bai, larun batean jendazko etorri nahi kontu eta lehenentzako tokirik ez dago, beraz hori zure kontu. Bai, hori nire kontu. Eskerrik asko eta zorionak. Bale, eskerrik asko zuei. Bueno, bi irabazleak gurekin izan ditugunak, gu bagoaz, hor gehi kaldera, eta laster gara hemen bigarren partiduko atarikoarekin. Lizeagak eta Garainok Etxeberria eta Sotilen kontra jokatuko dutena, orantxe arte.
Lo que sientes cuando ves esta palabra cambia en un segundo si la acompañas de esta otra. En el mundo hay 1.100 millones de personas con pérdida de visión y el 90% de los casos se podrían prevenir o curar. Pero las poblaciones más vulnerables lo tienen difícil para acceder a un tratamiento ocular. En la Fundación Ojos del Mundo trabajamos para que todo el mundo pueda recibir atención oftalmológica de calidad y evitar que haya personas ciegas porque no pueden ser tratadas. Nadie tiene que quedar atrás. Por eso centramos nuestros proyectos en zonas remotas desasistidas y en campamentos de población desplazada y refugiada, creando y reforzando estructuras de salud inclusivas y sostenibles, formando profesionales locales y apostando por la innovación, promoviendo la prevención y la detección precoz, ofreciendo atención, tratamientos, cirugías. Y lo hacemos alineados con los Objetivos de Desarrollo Sostenible, porque además de contribuir a garantizar el derecho a la salud, también luchamos contra la pobreza. Defendemos la educación y la equidad de género. Promovemos medidas sostenibles para cuidar el planeta. Y tejemos alianzas para avanzar en la lucha por la igualdad y el trabajo digno. Ojos del Mundo ya ha atendido a más de 1 millón de personas y queremos sumar muchas más. Miles de personas que recuperarán la visión y la autonomía para poder estudiar, trabajar y transformar sus vidas. Recuerda, hay cegueras evitables y es un problema mundial que podemos parar juntos. ¿Contamos contigo? Bueno, guk ere hartu beharreko atseena, hartu beharrekoa edo tokatzen zaiguna edo hankak luzatzeko aukera eman diguna bintzat. Eta lehenengo partida ondoren beraz, lehenengo finala datorren larunbaterako, goizeko 11etarako, erabakitak ditu zaiguna. Emakumezkoen mailako finalekin hasiko gara datorren larunbatean, Olaez Arrizabalagak eta Leire Galeano jokatuko dutena, Goiuri Zabaleta eta Itxaso Erasunen kontra. Eta orain, promesa mailako finalerdia. Hemen zai daude, Xabier Rekalde eta Agirre Lortz. Ikuskatzen batzuko partida, Mikel? Buena? Bai, ikusi nun, da... Elortze partida derra jokatu zen. Bai, Elortz oso ondo eta Xabier Rekaldeke martxa badauke. Sekulako ritmo, sekulako abieta ematen zion pelotari. Baina Elortzekin geltu nintzen, lautan da egin zituen, ezkerra jatako bi eta ederrak ez zuen pelotari galdu. Hoiek, Xabier Rekaldek eta Agirre Lortzek, hemendik berrogi minutu barru, ordu eta barru jakingo dute, zeinen kontra jokatuko duten datorren larunbateko finala. Garriko gorri izango ditugu Einaut Lizeaga eta Intza Garaño. Einaut Lizeaga Astigarrakoa, 1,80 zentimetrorekin. Intza Garaño Lekunberrikoa, 19 urteko mutil gaztea. Kontrarioak Oian Etxeberria Oiartzuarra 18 urtekoa eta Julen Sotil bidazelaria Betelukoa 18 urterekin. Oian Etxeberriak amezketako buruko txapelketan, amezketako txapeldunen txapelketan min hartu zuen, 18 egun egin zituen geldirik, justu berragarpeneko amitzi izan zuen joan den astean. Partido polita zot zegoela, Mikel. Izen ez behintzat, seguru bi aurrelariak seguelako martza emango diotela partidari. Ritmo handia jartzeute ez, bi aurrelarik Oiani jorguzu ez zaio, tikitak abitzi zinaitzea, Inautiri jokun asko sartzea. Uste datzen, Sotil geixo izango ala oso ondo txapelketa nahi daiten, hemen eta beste tokitan, maila oso honeko atzelari. Lasta egingo dute pelotarin aurkezpena, eta gero izango dugu hirugarren partidoa, Alberdik eta Antxona Pesetxea jokatuko dutena, Gutierrez eta Bernaloren kontra. Eta zozketa, aztu gabe. Atzo hemen Baskitxo jatetxerako zozketatzen zituzten lau bazkari, eta San Sosten elkarte izan zen suertekoz, hemen tabernariak aipatzen ditugu, baina antikoko elkarte denak ere laguntzen dute torneoan. Batzuk elkarte, batzuk ero boleto horiek saldo egiten dituzte, beste batzuk besterik gabe elkarteak hartzen ditu, eta tokatu ezkero, gero elkarteko bazkeien artean egiten da zozketa, eta atzokoan suerteko San Sostenekoak izan ziren. Gaur Portu Etxerako. Epaileek deika lau pelotariei,
Peledaren aurkezpena mentxe kantzan egiteko. Paseio eta guzti egiten da ohartuko zera demazela hemen. Antiguan pilotariak kantzatik ateratzen dira. Eta hortxe kanpotik hartzen dute kantzareko bidea, bi epailekin, Mikel Arroyo eta Jon Uriarekin. Malagatik etorritako pelota zale bat ere badaukagu. Antxe biziena eta Julen Sotilen lehen duzu egiten dena. Badaz. Joseba Urtzelai eta Javi Rico antolakuntzako kideak txapelketako iragarkarekin, bere 76. edizioan, Antigoko pilota txapelketa, Antigoko pilota zaleok antolatzailea. Eta ea xuxen aztenen neurketa. Horrelako ere garaiz aterata joaten geran Anoetara Regala eta Alavezen arteko partidura. Bueno, pelotaren aurkezpena. Eina Bliziaga aurlaria, sekolako mutil guzka, 1,74 cm. Astigarragan jaiotakoa, 82 kiloko bisoa, 19 urte. Bere atzelaria Intza Garaño Lekunberrikoa, honek ere 19 urte dauzka. 1,84 cm. Gerriko horretxez ditugunak Oiartzarroa dugu Oian Etxeberria, 18 urte, eta Julen Sotil Nafarra. Beraz, garbi dago, finalerako Bizkaitarrak kontrarioak, aurrelari Gipuzkoarra eta atzelari Naparra izango dutela, baina zein oraindik ez dakigu. Atzelari izateko ere azelako planta daukan Eñautek, Eñautek, bai. Eñautek planta eta gaiakin bitogitan eharkin goluke pelotan. Bi beso eder, tanto abukatzerak ordan ere artista, pelotari abiadura materako alzar esanik ez. Intza Garañoren zate txaloak. Tamen ere begira zepike dagoen, pelotari balekun berrikoa, beste betelukoa, Auzokok, bai. Batek baditu balekoak eta besteak ere, bai. Naparren jarraitzailea Miguel, zalapartatxuenak. Bai, zata gaina betelu tarrek atea du. Bai, Intza Garaño jarraitzaileak eta Julen Sotilenak ere bai. Eta Joren Alberdi ere mintze daukago, aspaldiko partez. Lehenengo guneko jokatu zuen, gero kale egin zuen. Baina mintze daukago beste pelotari elektriko bat. Bai, artista, hau bai, aurreko kuadrotan. Dar partidu zen baten du, Ez baina arte ikustako batek Urruña favorito xogo, favorito izango dira. Ni beti izatete, Eñaut fronte egin da honen, edo zer gauza indezakelak. Eston gaia daka, postura dena dazka eta eguna badin badaga, edo zein irazteko gai da. Dagokan amezketan, buruzburuko txapelketan, sekulako aldearekin ibili zen, eta gero ezin partida irabazi azkenean galdu egin zuen bere anai azteukan botillero. Gauzako karrezan baino lehenago, Oierri Berluzearen kontra. Irabazten egon zen alde handiarekin 11 eta 5 ere bai. 15 eta 12, 16 eta 13 ere bai, eta gero galdu egitzen 22 eta 18 da narritu nintzen. Oierri Berluzeak lau tanto segidan sartu zizkion saketik. Bueno, eta ni berriketan egoela, bat eta utxeko egin hemen, nola izan da, Mikel? Sakez, Eñautek gatea du, eta aire prestatzen saiatu da, oian, baina azpia juntu du. Bat eta Baka Eñautek atera. Abian. Ezkerrez atzeratu Garaño. Eskuinez Paso Sotilek. Moztu Lizeagak. Ezkerrez Oian Etxeberriak. Gainaren pelotaka da bikaina. Ez du errobote horroti izango. Zeidertik ezkerrez Sotilek eraman. Garaño.
Kuinez jaso Sotilek. Lizeagak iruktik indartsu atzeratu, arazoak Sotilen zatezkarra zondo eraman du. Kuinez Gareño atzeratuz, haure eraman Sotilek ondo. Lizeagak etxokoan, Kuinez Etxeberria jaso, Lizeaga jaso ezkerrez, txokora Etxeberriak, biparetako Ainautek, jaso Etxeberriak, keinu eginda utzi Lizeagak Gareñorentzat, honen pelotak adatzera, oso ondo Sotil, Zabalera moztu eta tanto ederra Lizeaga. Bi eta huts. Oso ondo urdinak, oso serio jogatzen. Tanto guztia dominatu dute eta oso ondo pelota dena jokatu. gozatu ditu. Eta Ainaute beste tamaino txorak ere gutxi goiten. Hor da ba, estigarra gara. Artoa baia, botea egin lauterrian. Zake atera du, bolea zoian Etxeberriak. Lizeagaren pelotak da. Ezkerrez airez Sotilek eraman. Lizeaga beste bat atzera, ez du errebote urrut izango honek. Sotilek nahiko izan du eramatearekin. Dominatzen gorriak, Lizeagak atzeratu, Sotilek ezkerrez eraman. Ezkerrez atzera Zabalera Lizeagak oian Etxeberria jaso, txoko Lizeagak utzi, Etxeberriak atzeratu, Boleaz Gareño, ezkerrez Sotil, Gareño Boleaz, Etxeberriak izotik arrimatu pelota, Gareño seigarrenkoa zotik ezkerrez balekoa du, oian Etxeberriaren biparetakoa, Lizeagak ez jaso, bat eta bi, ondo oian. Bai, Ainaute ondo iritsia, baino justu. Motxik atzaio eta Bat eta bi. bi aurlarik dia indartxu eta biek dakate Kristos Bolea dakate bik eta nik uste gaur Bolea sorta eharra ikusiko dula. Saskira urdinak pelota aldatzera. Eta Mikel Arroyo bi behatzekin erakutxiz bi zenbaki duen pelota dela. Ez dio Oian Etxeberriak kontrari pelota probatzeko aukerarik hemen ez da bote egiteko ere. Oian Etxeberria zekan. Gareño zeitik eraman. Etxeberriak irutik pelotak da bikaina. Gareño kezkara irez eraman. Etxeberria. Atzean Zabalean jarri. Gareño Zabalera korrika. Eskuinez eraman. Ezker Oian Etxeberria txokoan. Lizeagak ezin. Bina. Partiduko lehenengo berdinketa. Oso ondo oian, nahita zabaleatu aurretikan. Oso pelota oso ona da frontoio. Azkeneko deja hontan Ainautek, eske keixo, kiare bat zeuken. Bina. Sake Oian Etxeberriak. Hor da Oiartzarra. Artoa baia, lauterrian botea egin. Sake gurutzatu, bolea sartu da Lizeaga. Etxeberria jaso. Ezkerrez Gareño. Gantxo Zabalera Oian Etxeberriak eta tanto ederra, iruta bi. Buelta eman diote markagailuari, Mikel, bi eta huts galtzen hasi, irabazen ari da iruta bi eta tanto bikaina. Ondo dominatu dute urdinak bereziki Oian Etxeberriak egindako lana. Oianik hau da, elektrikoa da eta esan dugu. Bolea gantxo ritmoa sartzen dut, eta ritmoa sartzeaz aparte oso ondo angulatzen du pelota. Sake Oian Etxeberriak. Ordaia. Sake atera. Boleaz bizak, aze erantzuna eman dion. Boleaz intentzi guztiarekin Zabalera, hori da tantoa. Iruna. Txapelketako tantotako bat izango da, seguru. Esan dugu, boleista handia diela eta hor, zeatikan. Aze erantzuna. Bai. Ez da bakarrik erantzutea, eman duen zartakoa eta Zabalean jarri duen bezala erabat ustek. Ara, orain sakea falta. Saka intentzio guztiarekin Zabalera atera du. Partio hasian esan deuna, edo zer gauzaiteko gai da. Lehenoko bolea hoi, gutxi batzuk gitea daukean agarrek eta bero holako hankazuloa barka ezina dana, semifinal baten. Bai, lauta hiru. Oian Etxeberria sakera. Atera du. Boleaz, Lizeaga erantzuna berriro. Sotile jaso. Gareño. Zeitik. Bokerren kuadrati Sotil. Gareño. Oian Etxeberria gutx. Ez zuen pelota zarra. Lizeagak Zabalerako bide hartua zeukan. Baina galdu egin dut eta partiduko hirugarren berdinketa ezin horrek gehiago. Bina egon dira, iruna egon dira, launa daude. Azkeneko pelota Oian Etxeberria galdutakoa. Baita, Oian gaina gantxo ona da, konfiantza handiak golpe hortan da. Eskun ondo sartu eta erorintzei.
Saka Lizegak. Saka gurutzatua. Sotamano zazten nolako erantzun eman dion egin Etxeberriak. Bost erritik Garaño. Sotil. Garaño. Oian Etxeberriak Ezkarrez. Ezkarrez etxokora Lizegak. Jaso Oian Etxeberriak atzera. Garaño Boleaz. Etxeberriaren pelotak adatzera. Boleaz Garañok. Ona da. Etxeberria txokoan, tanto. Ez. Tanto egin da ikusi dut. Hemen segit, orain egin du, baina aurrekoan tanto egin da ikusi dut. Merita Oian Etxeberriarena txokoan egin duen bezala. 5 eta 4. Aurretik Etxeberria eta Sotil. Bai, oso ondo, Oian pelota muitzen, baina fiaten jauti, haketan abiadura pixkatu faldatzaio hor. Benuga meritu handiko izan da, baina bigarren agortzen. Pixka gai joiteko. Sake Oian Etxeberriaren zat. Oso neurketa horrekatua. Bina, iruna, launa egon dira, orain irabazen ari dira, Etxeberria eta Sotil 5 eta 4. Hor da Etxeberria. Sake atere du. Sotamano zazter erantzuna berriro. Iñau Lizegak. Sotil egon da atzeratu. Zeitik Garaño. 5 Sotil. Garaño. Ezkarrez Sotil. Ezkarrez Lizegak egin datu zabalera. Boleaz Etxeberria. Ezkarrez etxokora Lizegak. Etxeberriak ere txokon utzi. Lizegak irutik. Sotil. Erne egonda. Sotamanoz Garaño. Ezkarrez Etxeberria. Hemen zabalera. Garaño guzterritik. Zabalean utzi. Oian Etxeberriak. Ondo Lizega. Pelota arrimatuz. Sotilek eraman. Txokoan Lizega. Oian Etxeberriak txokora. Dejada. Bibaretako batekin jarantzu Lizegak. Txokoan jarri berriro. Garañok Sotilek barkatu tanto edarra egin du. Betelukoak segarrena. Hausa Artor, Mikel. Bai, Zabaletik txokora Julen Sotil. Egin entantoarekin. Oso okita, oso adi baita ere. Igual atzelarik eskatzeko batzen, hori baita ere. Baina zaila izatea, ja hor. Jokun sartuta zaudenen apartatzeare. Aurrikatu joa, partidu, Ganiona, nahi bali zuen bezuren bate bideli. Neruketa komentatuz. Edo zerbait galdetu nahi bali zuen, badakizu zer egin behar duzuen. Edo besterik gabe, nun ari zareten partida ikusten, edo guztuen esanetara. Sake Oian Etxeberriak atera, eta aurrekoan bai, Iñau Lizegari ederki atera zaio Sake erantzula Bolea zabalen tanto eginez, eta orain Bolearekin bete-betean txapara bota du, eta 7 eta 4 markagailuan 3 tantoren aldearekin aurrete dira Oian Etxeberria eta Julen Sotil. Bai, txapa juntzaio, baina resto izugarria izan dago, Eta aurlariago ezagit, kasi nahi uzote duten restatzea, sakatzea baina. Atera du Oian Etxeberria Sakea. Ezkerrez Garañok. Zabalean. Sotilen pelotaka da bikaina. Eraman Garañok. Oian Etxeberria. Ezkerrez Garañok airez. Ez da txarro Oianen zapotera jokatuko du. Atzeratu. Ezkerroman gora joan zaio. 5 eta 7 Oian egaldu duen bigarren pelota. Lehenetik aia ikusten, tanto eta pintzela da bikainak, baina utxi batzuk bai. 5 eta 7. Sake Iñau Lizegak. Ezkerrez Sotil. Garañok ezkerrez. Sotil. Eskuinez txokora justu. Ezkerrez Lizega. Sotil, ahi. Ez da ondo jarri pelota baino, ze pelota eraman duen. Lizegak etxokoan. Bigarren botean jaso Oian Etxeberriak. Bai, txakin tanto indu, baina lehen Sotilek meritu handiko pelota. Bai, ez zuken ondo jarria. Pentsatzen beste bote bat egingo zila, baina ze pelota jaso duen, eta orain garbia Oian Etxeberriak bigarren botean jasotako pelota. 6 eta 7. Eta bueno, bete-beteko partidu daola ikusten da. Eta beteze Iñaut beste partidu da, baina zentratu gol, laneako goio da, bestetan errexago jokaldi egotatzen da gaur. Serio, da. 11 minutu, norketa zirela, jokatu direnak 13 tanto. Eta 14. Orantxe, Sake atera du Lizega Bolea zerantzun Oian Etxeberriak. Garaño lauterritik. Sotil. Garaño 5. kuadrotik. Oian Etxeberriak irutik atzeratu.
Eskua sartzeko justuko tokia zeukan Gareñok eta eraman du pelota. Atzean zabalean jarri Oian Etxeberriak, bildu Gareñok. Ezkerre Sotil. Boleas Lizeaga. Ezkerre Sotil. Pelota kada ona Julen. Ezkerre Gareñok eraman. Oian Etxeberria biterritik atzeratu. Boleas Gareño txokora. Oian Etxeberriaren pelota kada atzera. Boleas Gareño. Lan asko ari da egiten hor defentsan. Sotilen pelotak da, goitik justu libratu du, eta ezin, Intza Gareñok pelotari eraman, bitantoko aldea, bitantoko arrenta, Urdinak Oian Etxeberriak eta Julen Sotile dutena. 8 eta 6, Mikel. Bai, biatzelarik ondo aidea, sendo aidea. Kaso azkeneko golea hortan boteare toki eukiko zuen, baina... Bueno, metro asko inbiar, atzea junda bero aurrea etortzen berriz. Esan dugu, atzo finalerako txartela, Xabier Rekaldek eta Oier Elortz Bizkaitarrak lortu zutela, eta gaur jakingo dute zeinen kontra jokatuko duten larunbateko finala. Finalak larunbatean 11-etatik aurrera. Eta etorri ezin duzuenok lasai. Telebistaz beti izango zuen jarretzeko aukera eta. Julen Sotil. Ezkerrez Gareño. Sotilek eskatu, Etxeberriak, arrimatu pelota, Ezkerrez Gareño. Sotil, lauteretik. Zabelda moztu Lizeagak, Etxeberria jaso. Ezkerrez Gareño. Etxeberriak lauaren kuadrotik edarki atzeratu, horreboteko zulo ondoan jarri, tanto. Oien Etxeberriak egindako 6garna, markagailuan 3 aldea, Mikel, 9-6. Baita, oian, hasta alturaz, oso mutila hundi, baina eskui bizia daga, erraz atzeatzen du eta bizkorra teatzen zaio pelota. 9-6. Antigoko txapeketa bere 46 izian azkenetera iristen. Finalak larun bat goizean 11-etatik aurrera. Zaka atera du Oian Etxeberriak. Ezkerrez Gareñok ondo erantzun pelota zabalera dator. Badoa Sotil. Lauteretik eman. Ezkerrez eseitik Gareño jaso. Lauaren kuadroan Sotil. Gareño. Eskuinez jaso Etxeberriak. Zutxarra Lizeagak, abez egiten duen. Biparetako zabalera. Oian Etxeberria zabalan utzi. 10-6. Ze egin duen, Mikel. Ze klasea, Bai, Lizeagaren bipaletako harrapatzea ezen erreza. Kontrakatxetik jaso eta jaso bakarrik ez. Berak egin jokaldia. Einau Lizeaga hortxe tentemoizu zutik edituta zegoen. Eta 10-6. Bai, oso kontrako efektukin. 10-6, bikaina benetan. Bai, eta ikustea ez, maila daukan Oianek, hainbeste denboa geldi onda geho. Horako partidu daiteko, esan nahi du klase handia dakala. Zake atera du Oian Etxeberriak. Ezkerrez jaso Gareñok. Sotil. Gareño. Airez Etxeberria. Boleaz etxokora Lizeagak. Jaso Sotilek. Gareño lauteretik. Airez ondo Etxeberria. Ezkerrez atzeratu Gareñok. Sotilek eraman. Gareño bosteretik. Etxeberria botera. 3 tertik atzea zabalean jarriz. Boleaz diprotoko batek egin zuen Lizeagak. Dejada zabalean utzi. Oianek eta tanto. Aurrekoan bezalaxe. Zabalean egin bai Lizeaga jokoa. Eta aurrekoan bezalaxe. Zabalean utzi Oian Etxeberriak bikaina egin. 11-6. Bai. Eta ondo zeon. Dejada ere hona zamaina uste eta horrea inaut iritsi bat zela. Eta distorsioa egon. Eta bigarren baiten dira. Eta Sotil oso ondo, dominatzen nahi da. Oso gutxi galdu. Oso ondo. Estadistikak errepasatuz. Einau Lizeagak egindako jokoan 3, sakarekin bat, guztira 4 tanto egin ditu, eta pelota bat galdu du, zuzenean sakera kanbora bota duenean. Oian Etxeberriak egindako 7 dauzka, sakarekin bat, jokoan 7 sakarekin bat guztira 8 bi pelota galdu ditu, eta atzelaritan Intza Gareño tantorik ez du egin, galdu ere ez du egin, eta Julen Sotil oso ondo, seguro jokatuz, eta 2 tanto egin da, oso regular, beteluk atzelaria. Hobena bea igual, Oian oso ondo da. Eta Laurak aidea txukun, baina, Julen Sotil diferentzi markatzen. 11-6
Oian Etxeberria eta Julen Sotil irabazen. Eta poliki. Eina Lizeaga eta Intza Garoñoren kontra. Oian Etxeberria sakera. Hor da Oiartzorra. Lautan diambote egin. Sake atera. Ezkerrez Garaño jaso. Sotil. Laudertik. Eskuino Garaño. Zabalera gurutzatu Oian Etxeberriak eta bikaina. Beste bat, Mikel. Bai. Egin duen 9. Bai, jazu handitzen. Eta 12 eta 6. Ja. Zeak kargatzen nahi dira, Sotil erabat dominatzen nahi da, eta Oian gaur aurren ez du bargatzen. 12 eta 6. 17 minutu orainaino partiduak. Oian Etxeberria sakateratzera, eta noren nagusien maileko finalerdia, Aulerdi eta Pesetxea, Gutierrez eta Bernalaren kontra. Sake atera Oian Etxeberriak, bolea zerantzun Lizeagak, etxokan utzi Etxeberriak, atzera Lizeagak, aire ez nolala eramandu Sotilek, ezkerrez Garañoren pelotak ala atzera, eskuine Sotil, ezkerrez Garañok, kantxardian pelota, bostetik Sotilek, Garaño, ezkerrez Sotil, pelotak ala da Raioren, Garaño zeitik, Oian etxokoan utzi, badoa Lizeaga, jaso, baita ere jaso du, justu, bigarren botea egin aurretik Oian Etxeberriak, Garañok atzeratu, Sotil, arrimatuz pelota, Garañok azkarrez, Etxeberriaren bolea, Lizeagak iruti jaso, Etxeberriak aukerako pelota, ezkerrez zeman, atzera, nolala entregatu, Lizeagak urdina tanto dominatzen, atzeratu Etxeberriak, Garaño zabalera, Sotil, berak egin jokaldia zabalean, txapa ere entzun urruti pelota horrek. Etxeberriak atzeratu. Tanto lehiatua gogorra dijoa. Oian Etxeberriaren pelotak atzera kontuz. Ondo Garaño. Beste bat Oian Etxeberriak. Boleaz Garañoko bere eraman. Ezkerrez txokoan arrogi utzi du. Lizeagak harrapatu. Sotilek huts. Ondo zegoen jarria. Sotil pelota hortarako. Baina Lizeaga emango diogu. Hainbeste pelotatu ondoren bukatu den tantoa 7 eta 12. Bai, tanto mugitua, eta partidua beha bezala, partidu gustagarria dijo, bizi. Eta, bueno, pelota aldatu du, gorrik. Gara asmatzen duen, eta pixkat markadore astutzen duen. Haber ala den. 7 eta 12. Einau Lizeaga sakateratzera. Sakarik entanto bat egin du eta saka bat galdu ere bai. Zotaman osondo erantzun du Oian Etxeberriak. Boleaz Lizeagak, Etxeberriak ezkerrez. Kantxa erdian botea. Garaño. Sotil. Ezkerrez Garaño. Sotil bostetik. Boleaz Lizeagak. Eskuinez Oian Etxeberriak Lizeagak atzeratu nahi. Aire sartu da ezkerrez. Oian Etxeberria. Garri. Garañok eta orain Sotilek atzeratu. Garañok errepoteko zulu ondotik eraman. Etxeberria txokoan hilda utzi du pelota. Tanto bikaina Oian. 13 eta 7. Polita, Eta aukera minimoa ganez Sotilek zeitun tantoa dominatzen du. Oian egez du horretzen. 13 eta 7. Inaute pelota dauki du txokon. Eta ezkerra egin hor oto ate behar du pixka gehioin behar dio pelota joiz. Erabat hor bilatzen nahi di. Bigarren aldiz partiduko alderik handiena. 6 tantoko errenta. 12 eta 6 aurrena eta orentxe 13 eta 7 bigarrena. Sake Oian Etxeberriak. Erdi ateratakoa. Garaño jaso eskuinez. Etxeberriaren pelotaka da. Errebotera doa. Garaño zeitik aire sartu da. Etxeberriak beste bat. Hau botar jokatuko du zeiterritik. Zabalda muztu Etxeberriak. Lizeaga jaso. Sotil. Eskuinez ondo eman. Ezkerrez Garañok. Oian Etxeberria dejada Zabalera. Jaso Lizeagak. Txokan moztu Oian Etxeberria, jaso Lizeagak. Sotilek aurrean utzi dio, baino erne egonda Garaño eta ondo jaso. Ezkerrez Sotil. Zendiak batekin goiko txapak ertu zuelako pelota horrek. Etxeberriaren bolea, botera Lizeagak, hori bai gora.
14. Lizeaga galdu duen bigarren pelota. Daia benetako zulado, gago Mikel. Bai, 14. Alzako bezazka asko inautek, baina deserosa hilorra aurren defenditu behar dunen, da eta Julen oso ondo, baina ezkerra egin osterdiko marratik nola kendu pelota beste batek entregatu ingo dukena, beak kendu. 17. Sake abian Etxeberriak. Sakearekin tanto bat egin du, bera Lizeaga boleaz galdu duena. Boleaz, hemen aztigarragakoak, txokora eta Oian Etxeberriak atzeratu. Garaño. Ezkerre Sotil. Garaño lautik. Sotil lauterritik. Eskuinez Garaño, txokora Etxeberriak, Lizeaga biti jaso, arro dator pelota logatu amintzi atzera, bosterritik Sotil, Garaño ezkerre Zabalera, Sotil. Lauterritik Garaño. Sotilek dejada Zabalera, ederki. Bi pelotariak Garaño atzean zegoen, Lizeagak ere atzerako bidea hartua zeukan. Eta tanto ederra egin du. Eta horre errepikapena. Garaño atzean Lizeagare atzerako bidea hartuta eta utxunea ondo ikusi du. Julen Sotilek Zabalean eginez markagaiak erakusten digun 15 eta 7. Eta bigarren tantoa, jokaldi ziten dena bat atxakoan, nengo Zabalen. Garaño sake jaso. Sotilek bozadik. Lizeagak ezkerre zairez. Sotil. Lauterretik. Garaño. Sotil, eskuinez. Garaño lauterretik. Sotil. Lizeaga pelota bila, iruter dira, biparetako jo, bateririk gabe, minik egin gabe. Txokora bidali du Oian Etxeberriak, Lizeagak atzeratu. Eta begira, Julen Sotilek galdu duen lehenengo pelota. Gora botatu 8 eta 15. Bai, ondo muitxu tantoa eta lehenengo utxo ez, Sotilek egiten duen oso partidu sendo egiten da lakoteko gobena. Diferentzi markatzen dira baina atzen. Garañok ez du tantorik egin, galdu ere ez du egin. Hemen askotan gertatzen den bezala, aurrelaren artean egoten da dena. Tanto jokoan, 8 eta 15, 8, Lizeaga eta Garañok, 15, Oian Etxeberriak eta Sotilek. Sotil. Ezkerrez atzeretu Garañok. Ezkerrez, jaso Sotilek ona da. Garaño, atzera pelotaka da. Aire Sotil. Zabalera moztu Lizeagak, Oian Etxeberria jasoa. Lizeagak aukerako pelota atzera baki. Sotilek Zabalera moztu nahi, erdian utzi du. Txokora Lizeagak, jaso Oian Etxeberriak, atzera Lizeagak, boleaz Oianek eraman. Ezkerrez txokoan utzi, tanto. Atzean zegoen oso atzean. Oian Etxeberria pelota hortara ondo iristeko. Eta ondo aprobetxatu du aukera Eñau Lizeagak gorrien aldeko 9 garran tantoak egiteko. 9 eta 15. Bai, tanto egarra, Zena du, asko defenditu du, meritu ondiko defentsa. Tanto askotan ez da bagarren nola bukatzen diren, nola defenditzen diren izaten da, pero asko jazten du, eta oso ondo tanto. Eñau Lizeaga sakera. Jokaldi bidez, partioen egin duen 5 garren tantora, guztira partioen egin duen 6 garrana, sake batekin. Lizeagaren sakea. Zabal artera du, oso botetente egin dio. Sekuelako merita Sotile pelotori jaso duen bezala jasotzea. Eraman, Oian Etxeberriak, txokoan utzi. Eñau Lizeaga bigarren botea jaso du Sotilek. Bai, ez dio parte honeko 10 eta botea, 15. sakean. Pauso bat eman du, Eñautek kale balea da jokatzen, da... Oian Etxeberriak Zabalerako bidea hartu azteukan. Julen Sotile joan behar pelotaren bila. Eta harrapatu duenerako pelotak bigarren botea egin jazeukan. 10 eta 15. Lizeaga sakera. Lauterrien bote egin. Sake intentzio guztiarekin, berriro Zabalera. Jaso Sotilek. Garaño. Ezkerre zairez Oian Etxeberria. Garaño Lauterritik. Etxeberria Zabalera moztu, tanto edarra, hau bai. Azze pelotak ze abiadura mandion pelotari, Mikel.
Amasei eta marrekoa egiteko. Gantxo elektrikoa sartu du. Bai. Sondo markatua, motz-motzen. Lare hortzean. Pixka gehiago. Pelotariek atzeena. Eritu handi. Guk aukera. Ditugun tabernariak eta bezeroak agurtzeko. Antigo auzoko tabernaria denak ere. Eta tabernak. Jose Mari Taberna. Platero. Antigoko bodegoia. Malandrino. Trikuarri. Danena. Antzara. Olillos. Luis. Aspaldiko. Urgain. Araz. Bentaberri. Eta Zarika. Atzo beldortu nintzen, bializiaten ohar bat esanaz gauza nagustin joguna. Antxon apesetxea etzera torreko artikutzan jokatu behar zuelako, artikutzarako zegoen iragarria, baina zuen, nola da baztorreko? Nola ez da batorreko? Antigon finalerdia izan da. Ez Antigon finalerdiak ez ditu pelotari asko jogatzen. Eta urtero ez dara, eta hemen veteranoa da, baina... Begira, bializiaten hemen kartela, Oiarpe kantolatutakoa, Iriarte eta Antxon apesetxea, Olaizamaien kontra, lehenengoan neska ziren, Zabaleta eta Osez Larrarte eta Bergalaren kontra. Antxonek jokatuko todua, ez, Antxon hemen da. Tanto jokoan. Jokatuko ditu. Boleaz Garaño. Oian Etxeberriak ezkerrez zairez eman, eraman Liziagak etxokoan. Oianek ze tanto egin duen. 17 eta 10. Zazpitanteko errenta handia. Azeran egon dira, Ainau Liziaga eta Intza Garaña horretik. 2 eta gutxi egon dira. 3an berdindu dute partidua, 4ean ere egon da beste berdinketa bat. 3 berdinketa, 2 3 launa. Eta handik onoz, beti jaun eta jabe urdinak. Oian Etxeberria saka Zabalera. Garaño jaso. Bostetik atzeratu Sotilek. Garaño lauteretik eman. Etxeberriak atzeratu. Garaño ezkerrere, zentregatu. Sotilek ezkarraz atzeratu. Boleaz Liziaga. Oianek ez du txarra. Gurutzatu nahi, baina erdian utzi dio eskura. Jaso Liziaga, Zabalean berriro utzi. Oian Etxeberriak eta ezin izan du Liziaga jaso. Ja, badu 3. dejada, Mikel Zabalean egiten diena. 18 eta 10. Bai, eta 3etan tanto egin dula uste. Bai, 3. Baina hortze hon, pixka gehiago egiteko pelota. Partiduko alderik handiena. Bigarren aldiz, 8 tantoko errenta. 15 eta 7 aurrena, eta orain 18 eta 10 bigarrena. Neurketak 29 minutu. Saka Oian Etxeberriak. Bobear Liziaga, kondo erantzun. Mozu, Oian Etxeberriak. Garaño Erne, berak azeratu. 3 territik Julenek, Liziaga jaso. Zabalera oso ondo Julen Sotil. Ze tanto egin duen Mikel. Ezkerrez, eta zein aurrelari firmatuko zukaen hori. Ezkerrez txokoti Zabalera gurutza duzen 19 eta 10. Bai, eta 3 tanto aurren iten duna Julenek, Jartiuko bena, uste, duda handi gabe Julen Sotil. Oso regular. Bai, atzean dominatzen. Eta egindak, lau, atzera izateko asko da. Asko. Galdutako bakarren bat, apenas. Galdutako bat. Oian Etxeberria sekatera, Garaño ezkarrez jaso. Sotil. Arrimatu pelota. Garaño zeitek ezkarrez atera. Oian, ia korputzen sartu zaila pelota. Liziagaren bolea. Etxeberria jaso. Ezkarrez Garaño. Sotile bostetik. Garaño. Oian Etxeberria, 3. kuadrotik atzeratu hemen Zabalera, geure parera. Botiboleaz Garañok, ezin. 30. Oian Etxeberriak sakarekin bat eta jokoan 13. Guztira 14 tanto. Bai, oso ondo aprobetxatzen nahi da. Galdutako 2 pelotarekin. Julen dominatzen nahi da, eta Oian oso ondo aprobetxatzen. Saka Oiartzuarrarentzat. Gero zozketak behar duten lagunak ere.
prestaketak egiten. Oian Etxeberriaren sakea Zabalera. Gareño kondo erantzun, Boleaz Oian. Gareño irutarritik. Sotil. Eskuinez. Aire ondo Gareño. Ezker Etxeberria Zabalera. Falta. Zalantzaren bat neukan, baina berehala ikusi dut Mikel Arroi epailea esku altxatuz, ez dakit errepikapenak zerbait argituko digun. Zondo zabaldu, hain ikusko dugu. Bai, Barruno kanpontzan, baina gutxigatik pelota gada oso izango zen falta, baina epaile ez nirebeto jarria dago. Hortxe bosterdian, eta bere gandik 2 metrora egin du botea pelota horrek. 11-20. Eñau Lizeagaren zasakea. Ordaino. Oian Etxeberriak ezin jaso. Sotamanoz erantzuten saiatu da. 12-20. Eñau Lizeagak esakez lortu duen bigarren tantoa. Eskuine Lizeaga, Boleaz, Oianek erantzun. Lizeagak indartzu atzeratu. Sotilek eskuine zaire zeraman. Gantxo gurutzatua Zabalera, ondo jaso Etxeberriak. Lizeagaren bolea. Ondo Sotil. Gorrien dominioa sekulakoa izan da azkenean. Sotilek Sotamano zuzin izan du pelotari eraman. 13-20, Gorriak oso ondo tonto ondan. Bai, ze gantxoa garri duen Oianek Zabalen, eskerrak. Bihurritxu batekin galdi ondan zen beste. Urrea otara gaietu bulitzaka. 13-20, 3 partila Gorrientzat. Lizeagan esakea. Boleaz, Etxeberria. Lizeaga gutx, ara, ez da ondo jarri pelota hortara. Berari epuntatuko dio, galdutako pelota. 21-13. Bai, traketxor. Bai, Gaina etorri zaio eta reakzionatu dunako behan. Oian Etxeberriaren zat, partidiko azkenengo sakea. Jendearen txalo artean hor da Oiartzuarra. Sakea Zabalera atera du, Lizeagaren bolearekin, Zabalean, ona da. Bildu Oian Etxeberriak, Garaño datorratzetik, jaso pelota. Sotil. Gareño posteretik. Ezkerrez. Oian Etxeberriak, ezkerrez baidare Lizeagak. Ezkerrez ere Sotilek azeratu. Ezkerrez baidare Garañok. Lau pelotak jarraian ezkerrez. Oian Etxeberriak atzera. Boleaz! Negarrez baina ailegatu du pelota Garañorena. Zabalera Oianek, tanto eta bokatu da. 22-12. 22-13, barkatu. 22-13. Inolako aitzakirik ez duen garaipena, 34 minutuko partidua. Finala beraz, Xabier Rekaldek eta Agirre Lortzek. Oian Etxeberria eta Julen Sotilen kontra jokatuko dutena. Irabazleak oso ondo. Bai, meritu oso zidazi, biak gehiago izan dira, behaien togutan. Batez de Julen azpimarratuko nuke, asko dominatu lako, gutxi galdu, tanto asko inditu, atzelari izateko. Eta bueno, larun bate final polit babegatzen da, final irekia. Bi atzelari hobenak, txabloketako bi atzelari hobenak, eta aurrelarik bai. Uste txabloketako bikote hobenak iristen dira. Hemen ari nintzen txapelketan Oian Etxeberriak eta Sotilek jokatutako hiru partidak irabazi dituzte, Rekaldek eta Elortze bezala. Bi bikoterik irregularnak izan dituko gisek. Bai, bi bikote dominatzaiek izan dira. Eta finala ikusko du, gertatzen da, baina nahiko irekia, finala. Datuetan errepasatuz, Mikel, Eñau Lizeagak egindako 7, sakearekin 2, galdutako 3 pelota. Oian Etxeberriak egindako 15, sakearekin 2, galdutako 3, eta atzelarietan Garañok ez du tantorik egin, galdu ere ez egin, eta Julen Sotilek egindako 4 dauzka, eta galdutako 2. Bai, datutan esaten. Bat nabarmendu behar eta zaila utzi digutela, Sotil oso ondo ibileelako. Nik Sotil nabarmenduko nuke,
egia da hoien tanto asko bukatu ditula, baina bukatzeko pelotak ebai etorri zaizkio, Julen egatzen erabat dominatu dago partidua. Bueno, hemen ari nintzen begira, zozketarako, bueno, gero begiratuko dugu. Hala, saririk daukagun, ez daukago saririk. Boleta bai, baina saririk ez. Protagoniste bilanoa, ze kontatzen diguten. Oian Etxeberriak eta Julen Sotilek. Finala, datorren larun batean, Xabier Rekalde eta Oier Elortzen kontra. Oian Etxeberria, zatoz. Esaten diatek kamerara begiratzeko, Oiarzun aldea jendea begirango dara eta hartzaldean da zorionak. Eskerri asko. Gustora, ezta? Gusto, irazta gusto, bine intako partidu. Nola ez ez? A ber, ze pasatu da gustora ez egoteko ba? Eta aurrekoan, dena ateaztian da gaur ezin kolokatu ez, ez aire bila junda hasieran, bi huts ikaragarrin jut, eta geho, beldurra zibilinaz. Geho, ikusi dugu aurrien eina autoson gaizela, eta garaino pixat kargatzen saiatu bat, eta uste etorren du da kablia. Oigan, 15 da bundatu izkitzut. Jokoan 14 sakarekin, zekeia goskatu behar dizio buru hori. Seri esan barrutikan, ez zuen ematen, barrutikan oso inkomodo, aurrian bestan txispakin, eta gaur ezin bezala ezin kolokatu bezala, eta gusto ez, baina Amezketako partida ezkeroztik jokatu gabe joan den azer arte, joan den aztekotik onuntzara arte ere jokatu gabe gontzera, entrenatuta normal egin duzu ja? Ez, esan da geldirikan. Lehen bostean partea jolazu eta fizioz, aste osoan fizio nibilinaz, pixkanak rekuperatzen da, ja mejoratzen da, así que ja normalidadea hasiko nazera iritzen. Partidu bikaina aurren tanto egin dituzu eta partidu bikaina zure lagunak. Julen Sotilek ere sekulako egin du, aurren tanto bukatu ere bai, baina haze laguna izan duzu gaur. Bai, esan dizutena hasieran pixka konfiantza galdu, eta nik uste beregatik segitu dutela partidu sartua ez. Demo osoan animatzen da ikusizu aurrera etorri eta lagundu bakarrikan ez, tanto bukatu ere bai, eta oso guztu egia esan Julenekin da. Inauteke aurrian asmatu du, baina esan hasia atzea kargatzen da, azkenian postura txarrian da zea, baina ustez, partidu oso gorra. Bi partidu jokatu dituzu, baina pareja bezala 3 izan dituzu, 3 irabazita. Zuen kontrarioak ere, Rekaldek eta Elortzek jokatutako 3 irabazi dituzte. Pareja oso gogorra daukazu, ezakit atzo izan zenun, partida ikusteko aukerarek izan zenun? Bai, atzo etortzeko aukerarek enoekin, minio etxetik anearte ikusi nun da, ikusi zen ez, ze pareja iteuten, Rekalde aurrian ikusi guztai doa idazkan tanto bukatzeko, eta Elortzik ikusten da ez, kantxa hontan ikiarri defenditzeu, ez du ezer faiatzen da, partio oso gorrokiko gu, baina irabazte arteko gara eta zeite. Elortz ia gaur zure Sotil bezala. Atzetik biparetako batzuk eta sartu zituen, hemen dena zaitu beharko da datorren aeropoterako. Bai, hurrengo hastian dena horko jo, suertia eta eguna eta dena horko irabazteko, baina
ilusioak iristen geha, eta aber ba. Orduan, bihar eta txiko programa frontoirik gabe, bakarrik fisioa berriro. Bai, egia esan da bain, fisio, bihar betzila korrika hasi, pixkanaka, eta baina egia esan bain egun hauek pixkat lasai. Larun batin parte eukita ez asko forzatuko, fisio gana jun, pixkat egon, lasai egon, mendi buelta batin da, lasai hartuko dut, eta bertzen dut. Eskerrik asko, zorionak, oian. Julen ez da kontatzen egon. Hau, pozi dator. 3 partidu antigon, 3 irabazita Julen Sotella, arratsaleon. Arratsaleon. Begiratzeko kamerari hor betelu aldean ere jendea behira dengo dela da. Gustora, ezta? Bai, gaur nik uste irutatik partio benain detela, kompletoa da guztua finalea. Asko eman diezku pelotari, tanto bukatzen ere artista izan zera gaur. Etorri zaizkit aukerak bukatzeko tantoak, da ongi bukatu ditut, da, guztua. Atzelari bat entzat, hemen zaila da tantoak egitea, askotan aurrean bukatu behar dira, baina zuk aurla tanto egin dituzu. Bai, ni saiatzen naiz ez faiatzen, da aukera ikustetenen, tanto haikien, da hoxe. Garainorekin gainera pike polita daukazu. Bai, herri ondokoak, izautze gehan launek, da irazin diot, da beste batzutan behak irazteit, da gaur nire aldea etorria. Finala Rekalde eta Lortzen kontra, esan dit, Oianek atzoko partia ikusi zuela, zuek ikusteko izan zuen? Bai, kriston pareja, 3 partiok irazitue, baina Rekalde oso ongi ikusi jot, da Elortzide bai, tantoa bukatzen da ongi ikusi jot, da partio gorra izango dut. Esan digu Oianek, bere programa zein duen, zuk beste programa bat daukazu, berak esan digu, fizikoa egingo duela, mendi bueltare zuk bihar eta zize programa daukazu? Ni bihar finala aukezu maian. Hori izan behar izan. Egiguren egin batera daukazuna. Deskanso pixkoa goizen, ibili paseo bat eman, da geho Zumaia aldea, molestea da berri iraztun. Ea zizuen pasatzen aurreko partidan bezalako faktura, orduan ia 8 pelotak izan zen dituzten, egiguren egazki bukatu zuen, ea faktura latzik ez dizuen pasatzen nuntzarako. Bai, lehenkoan partio gorra jolastu ginen, espero finala ezain gorra izango da, bina ezain gorra, da larun bateako aberra ongi iristen aizen eskutatik da. Zorionak Julen, eta eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Estatzen digun Euria. Egorez, Lizeaga izaiok etortzeko. Epaiari laguntza eskatu dugu. Einau Lizeagarekin bi hitz egin behar ditugu. Honentza bukatu da peinarekin, finalerdia, legokan amezketan txapeldunen txapleketako finalean ura galtzea tokatu zitzaion. Eta gaur finalerdia galtzea tokatu zitzaion. Horrari da takoak eta babesak gordetzen. Einaut, kamaliri begira hor astigarra galdean dagoen jendearen zat. Zaleon? Berdin. Zela posible izan? Ez. Bestiak egin izan du idan agarmen. Ni beti ez da, guztua ez, eta defensan gauko baina, bestetan baino hobeto zio esango dugu, da jetz. Eta hola xe. Aurrean Etxeberriak asko asmatu du, aztean Sotil seguru, zaila zen numeiten datua sartzea. Bai. Lehenko hastian ikusi genuen partiduak pensatu genuen, gaurre olako partida bat, egun txarrak izatei da, baina, gaurko partida bat, lehenko hasteko partida izango zalantzeko bat, eta guk asko bokatu beharko duen irabazteko. Eta, ez da izan, behak asko zegoen izan dut eta aurrea. Eskarrik asko jaut, animo. Bai, zui. Galdu edo irabazi, beti humoreko eta beti zintzo, Einau Lizeaga. 3. partidurako protagonistak berotzen, Alberdi eta Bezetxea, Gurtierrez eta Bernolaren kontra, utxarte txiki bat eta berehala gaituzue.
girls, make them say wow, wow, wow. Bad girls, make them say wow, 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 wow. Make them say wow, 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 wow. Make them say. Bueno, bagoaz, azken finalerdiarekin, Antigoko pelota txapelketa bere 76. edizioan azkenetara iristetik gertu, datorren larunbatean jokatuko dira azkenak, finalak. Gaur, atzo, 3 finalerdi jokatu ziren, gaur 2 finalerdi jokatu dira. Honen bestez, 2 final erabakita ditugunak. Emakumezkoen mailako finala izan da erabakitzen aurrena. Eta hor, Olatz Arrizabalaga eta Leire Galeanok lortu dute finaleko txartela, finalako Goyuri Zabaleta eta Itxaso Erosinen kontra jokatuko gutena. Eta horrentxe gutxi bukatu den partiduan izan dugu, bigarren finalerdia, lehendik Xabier Rekaldek eta Oier Elortzek finalerako txartela lortua zuten, eta gaur Oian Etxebarriak eta Julen Sotile lortu dute finalerako txartela. Eta honen bestez, Jorge Fernández eta Adrián Aspiroz zai daude, datorren larunbaterako, zeintzu dituzten kontrarioak balazter egingo dute. Gerriko Gorriz, ondo ezagutzen duzun laguna, Jonen Alberdi, zizurkindarra, 23 urte, Antxona Pezetxea ere ondo ezagutzen duzu Izuetarra, 23 urte, biak ondo baino bakiago ezagutzen dutenak Antigoko pelotalekoa, kontrarioak Sergio Gutierrez Logroñokoa, San Cosme elkartekoa, finererako saikatuta dagoen Jorge Fernández bezala xeo, 23 urte, eta beratzelaria Ingeru Bernaola, Mañarikoa 20 urterekin. Nola ikusten duzu, Mikel, partidua? Aurrekatu, xamarra, ikusi harko du pixka Jonen Alberdi nola da, eta horreko partidu utzita eta aurrekatu nola etorrian. Berez gorria favorito zian deneako, partidu denak irabaztuko eta txapeleako. Hauentzako sekretuik ez daka, frontoi honek, baina Urdinak oso itxura hona emanda iritsi dira honea, igual favorito xiago Urdinak ikuste ditut, Ingeru ikeragarri jogatzen du. Eta Sergioke abiadura handia bateri hori esan. Ze polita saltzen den partida bera. Izeni begira, zoragarria. Gero jokoak ez dakit zer erakutsiko digu, baina oso partido polita dago. Bai, gero kantxa jarriko bagoitza bere tokin, baina kartela ikusita partido horrekatu eta bete-beteko partidu, Pelotaren aurkezpena egiten datuak hor dituzue, beraien ezaugarriak hor dituzue. Jonen Alberdi aurkeztu dute. Antxona Pezetxea pelotaria. Honek ere ondo baino gehiago zagotzen duena
Antigoko pelotalekua, zaki zena final dauzka jokatuta lau edo denak irabazita okertzpa nago. Ordo bat, bai, txinkabiltza dago etxea bezala. Sergio Gutiérrez. Honentzat ere, ze polita litzaken Jorge Fernández klubeko bere lagunaren kontra finala izatea. Bai, polita izango irazten badu, galtzen badu Hori, bai, mine harrak infoa etxea. Polita izango litzatekela ala jokatzea. Gero berra hola. Zeraria. Mañariakoa. Bi epaileak Mikel Arroiok eta Jonuria peloteriak agortu. Mikel Arroiok etxapa irera. Ordi. Sakea Sergio Gutiérrez, Carriosa. Ordu honean abiatuko gara, Mikel. Ekarrik ezean. Anoetara, Realak lehenengo gola sartu horretik iritsiko da. Bai, da hemen jaialdi politia joa gero, Realak berea betetzen du. Haro barabitzen du. Sakea Jorge Fernández entzat. Sergio Gutiérrez da barkatu. Arrioza. Nainitzen, etartean begira. Gaur bada futbol partiduri. Begira, Atletik irabazten Valentziaren kontra bat eta huts. Eta Valladolid eta Leganezen artekoa etxean berdinduta. Atletikeko gola Pradose sartu lehen zariaren dutan. Bueno, Sakea Sergio Gutiérrez. Gure kornametro de martxan da. Eta ordo Sergio. Sake atera du. Alberdik lehenengoa erantzun. Bolea Sergio. Ezkerraz Alberdik atzeratu. Zabalean, Bernaola. Zokora, Alberdik ezkerraz jaso. Gutierrez enpelotak adatzera. Zotaman osapezitzen. Ezkerraz Bernaola. Alberdik keino egin, apezitzeari utzi. Honek atzeratu. Bernaola, ezketik ezkerrez. Apezitzeak. Kantxara egiteko, lehenengo tantoa peloteatua. Bai, partidun sartzeko, no? Apesetxeak, bosgarren pasatik, ezkerrez Zabalera, Bernaola badator. Ondo ingeru. Ezkerrez Apesetxeak. Eskuinez Bernaola. Apesetxeak bote txarra egin dio, ondo jasatu, Sergio Gutiérrezak okerako pelota dauka, ez du gozatu. Apesetxeak lautaretik jaso, ezin. Jaso, inezin eraman. Bat eta huts, urdinentzat. Gutiérrezek egindako leheneko tartu. Nore guzti eso, Atzelari gaitu diaz, bata bestea dominatu nahien, da ezaguarri oso antzigoko atzelarik dira, ez dira jotaiek. Aingeru gairea askoz gehiago dominatzen du, Antone baino, baina... Antena Apesetxea Sake erantzun. Ezkerrez Bernaola katzera. Apesetxearen pelotaka da. Bernaola garrabetu ondotik eskuinez eraman. Alberdik utzi. Apesetxeak ezkerrez. Bernaolak. Alberdi pelota bila iruterdira. Gutierrezek eskuinez jaso. Apesetxea bostaretik. Ezkerrez Bernaola. Zabalera moztu Apesetxeak. Aire zondo Gutierrez. Apesetxea bostaretik beste tanto peloteatu bat. Eta Gutierrezek gora. Bana. Gutierrezek egindako tanto bat zuen, orain galdutako bat ere badu. Bana partiduko lehenengo berdinketa. Zen uste bizka partidu aurrean ego dut. Desberdina dira, Gutierrez elektrikoa da, abiadura gehi ematen dienot, eta juren berriz artistagoa. Zein haustan, zein mingei egiten dien arkariri, usti jungoa lehen. Jonen Alberdiren zu partiduko lehenengo sakea. Ordoa, okeite irurteko zizurkildarra. Kontrari egundatzen zaindu, botea lauterdian, Sake guruzatua. Ezkerrez Bernaolak, gora! Bita bat. Sakeaz, Alberdik egin du lehen. Resto ona, baina. Gehitxo juntzaia. Bita bat. Ordoa joren. Sake gurutzatua, lauterdian bote egin ezarri. Iraman Bernaola. Apesetxeak atzeratu. Bernaola. Alberdi pelota bila Zabalera eta ondo atzeratu du.
Bernaolak airez. Apesitxaren pelotaka da. Bosterritik. Bernaolak ara. Alberdirena, txapara. Bai, estraño batekin gora egin du eta... Bai, ez zeukan hor begiratu epaiari Joron Alberdik, baina zalantzarik ez zeukan. Ez zalantzarik. Etxik ez du atea, baina goraka izten da pelotari, txapagarri. Gine. Neurketako bigarren berdinketa. Gutierrez sakean. Apetitxeak, zeitik ezkerrez. Bernaola, apetitxeak ezkerreirez. Gutierrezen pelotaka da. Apetitxeak boleaz. Gutierrez. Zurrebote urruti bat pelota horrek boleaz. Zeiti zardu da apetitxea. Beste bat Gutierrezek. Apetitxeak hau Bosterritik boleaz. Ezkerrez Gutierrez. Apetitxea Bosterritik. Bernaola, beste bat gora bota du. Austea, lehen sakea alaxe bota du, eta orain pelota hau ere gora, markagailuan iretabi Alberdi eta Apetitxea aurretik. Pelotazo oso nozan, egitxan denen, seguru da eta gutxi bat du betiruan, gabi dutetik. Hau gorriek alare badute, egun eman behar da neunetan berea ematen dira. Baka atera du Alberdik, ezkerrez Bernaolak. Apetitxearen pelotaka da arrimatua. Bernaolak ezkerra txekora. Alberdik atzera. Bernaolak gozetik eraman. Apetitxeak arrimatu. Mañariarrak Bosterritik eraman. Alberdi zabalean utzi, tanto edarra Julen. Lau eta bi. Zabalean egindakoa. Ikaina. Kontrari ustekabean harrapatu duera bat. Kantxa erdien zegoen Sergio Gutierrez eta Zabalera bota dio. Markailoak erakusten digun. Lau eta bikoa lortuz. Hortantxe da Julen abia, jokaldi egiten eta... Atera du sakea. Bernaolak. Bueno, falta azkatu da Alberdik. Ez daketan da ikusi duzun, Mikel. Netzago ona, izan da. Ona, netzatera, bai. Iztu baino... Bai. Apetitxeak. Atzeratu. Arreboteko zulu ondotik. Bernaolak eraman. Apetitxea txakora. Bernaolak jaso. Boleaz Gutierrez. Apetitxeak irutik. Boleaz Gutierrez. Bere mugimendu egin edo azotan keinu eginez nola ateratzen ditu Joron Alberdik pelota jo gabe kontrabia bere toketik. Boleaz, Julen Gutierrezen pelotak adatzera. Justu libratu da Oskar Romako falta izan ziteke toketik. Txokoan bosto Gutierrezek jaso Alberdi. Bernaolak iruterretik. Apetitxeak Bosterritik eraman. Eskuinez Bernaolak. Bostean Apetitxea iesek indako pelota. Aso Gutierrezek atzeratuz. Apetitxea zeitik. Txokoan moztu Gutierrezek. Alberdik ezkerrez atzeratu. Boleaz Bernaola. Alberdik biparetakoa, Zabaletik ondo Gutierrez. Ezkerren mara. Apetitxea zeitik atera. Airez txokora Gutierrezek. Alberdi Zabalera. Boleaz Gutierrez. Alberdi dejada txokoan utzi. Aso Bernaola ondo. Boleaz Apetitxea. Ezkerrez Gutierrez Zabalera. Airez Alberdi. Jaso Gutierrezek Airez. Txokoan moztu Alberdik. Jaso Gutierrezek. Gantxo Zabalera. Kanpora. Santo guztia dominatu duten bezala dominatu. Gero pelota galtzeko, Mikel. Tanto horra eta oso mugitua. Egan bantzea, Ozaia erditi Zabalea zauden ondo ajustatzea. Julen hortan abila da, baina... Iruta lau. Eta erritmo handiko tantoa, partidu enten erritmoa da. Ez daude hau itxantxetareko. Ez, txalde patxazti etorri. Sekolako abiadura mandaz pelotari. Iruta lau. Zortzi minutu, neurketa ziela, jokatu egin zazpi tanto. Sergio Gutierrez, sekateratzen. Horba harri ez da. Alberdik Airez erantzun duen bigarren zaka. Bolea Santzuna Apetitxea.
Atzera Bernaolak, Apezitxeak eraman. Atzera indartzu Gutierrezek, kanpora. Kanpoa bai, arrasto baina, puntu itxuri egatu da baina. Roland Garrosen bezala. Markatu egatu da gutxi. Bost eta hiru. Zalantzak utzi dugu. Ez dela intentzio oso nazan Sergio, Zabaldu, Antoni zaintasunak bilatzeko, gutxi batik kanpoa. Bost eta hiru sakea Jon Alberdirentzat. Atera du, Gutierrezek boleaz erantzun. Apezitxeak, irutik atze jarritako pelota, eraman Bernaolak. Apezitxeak, boleaz Bernaolak txakora. Alberdikitik, ezkerrez aire jaso Bernaolak. Apezitxeak eskuinez. Bost erdian Bernaola. Apezitxeak ezkerrez lauterritik. Ezkerrez Bernaolaren pelota kada hona da. Apezitxeak. Bernaolak arrimatutako ezkerrez atera. Apezitxeak atzean ondo jarri erreboteko zulotik gertu. Tanto! Meritoa Antion Apezitxearena. Segita iruka markagaia. Oso ondo Antone goi badu, atzetik oso sendoa eta aurretik. Ez da jotzaia handio, baina denak ondo aprotxatzen dut, eskuri handakoan biztasun puntio horrekin. Antoi honetan perfecto. Segita iru. Sakea Jon Alberdirentzat. Sakea labur ateratakoa, Sergio Gutierrezek erantzun, baina botera. Antena Apezitxea Zabalera. Bernaolak eskuinez jaso. Apezitxeak ezkerra Zabalera. Gutierrezek indartsu atzeratu. Boleaz Apezitxea txakora. Gutierrezen iparetakoa, atzetik ondeko zuzaio zar egin hartzuen. Ezkerrez Apezitxeak atzeratu. Bernaolak eraman. Alberdik moztu txakoan, Gutierrezek jaso, txokoti txakora. Jaso Alberdik, txokoti txakora berriro Gutierrezek, jaso Alberdik. Bernaolak indartsu zartako atzera boleaz Apezitxeak eraman. Gutierrezen pelotak da, rebotera doa, kontuz. Ez zin eraman Apezitxea. Lauta zei, oso ondo Sergio Gutierrez bere bigarren tanto eginez partiduan, azte pelotak da jarri duen hemen atzean. Bai, pelotak da bikaina eta bibire zagoretako da, horre ezkeztea arraz. Hori edo ondia ematei, behatzea jotzeko edo orkari irianketa. Saskira bi ordinak. Pelota aldatzera joan dira. Aldatu duke. Gutierrez sakateratzera. Sakarekin, Jon Alberdik tanto bat egin du. Gutierrezek oraindik ez du tantorik egin. Aterako sakea. Apezitxeak erantzun zeitik. Bernaolaren pelotaka da. Boleaz Apezitxea. Gutierrez. Zabalela barruan ote, bai barruan da. Zila artetik. Eraman du Antxon Apezitxeak. Noztu txokoan Gutierrezek. Eta orain tanto. Antxon Apezitxeak ez zin eraman pelota. Gutierrezen meritoa. Tanto batera etorri da, Mikel? Bai, Gutierrez oso nahi da, askotan pelotarik atzea jotzen denez zuzen jotzen dut eta mugitzen nahi ez. Eta Zabalea karriazian txon, oin sietaino karri. Baitu handiz montatu duna, baina gero lana pilatu duten, beste aldea korrika jundar duten. Bost eta zei, barkatu. Bost eta zei. Gutierrez, Arriezarra, sakateratzera. Apezitxea zeitik. Ezkerrez Bernaolak. Apezitxea jaso. Ezkerrez Bernaolak. Apezitxea bosteritik eskuinez. Traba pixka da tindio, baina oinolako arazarik gabe eraman du Bernaolak. Apezitxeak atzeratu, errebot ondotik boti boleaz, ondo Bernaolak. Txokora Alberdik, bote txarrekin dio, ondo jaso du ala ere. Gutierrezek, Alberdiren pelotak da bete errebotera dijoa eta tantoa. Zazpi eta bost, Alberdik egin den hirugarren tantoa. Bai, hor kexu zan ez, egin gero, traba pixaten dio Antone, baina beste duritu, eta bero, Julenek
ondo aprotxatu gara. Zazpita bost. Bete-beteko partidu, partidu oso politikoa. Alde gutxirekin. Galtzen ari girenak beti kontrarien gandik gertu, orain bitantora. Neurketa ziela 13 minutu, jugador bakak 12 tanto. Gutierrezek Sotamonoz erantzundako soka, bizak erantzun ditu airez, alderdi bat erantzun du airez. Ezkerrez aingeruk, Bernalak, apesetxe. Eskuinez Bernalak. Apesetxeak lautik. Ezkerrez Bernalak, goian baino barruan. Apesetxea bostetik eman, arrimatu pelota, ezkerrez bat joa, teko bat pixka bat. Ezkerrez Bernalak. Apesetxeak zabalera, Gutierrezek kontrakantzatik bildu, Alberdi pelota bila laugarro kuadrora, Gutierrezek ezkerra airez, Apesetxeak jaso, Gutierrezek ezkerra zaile zatzera, ezkerrez Apesetxeak, Sotamonoz Gutierrezek, boleaz Alberdi, Bernalak zabalera, Alberdi txokora, Bernalak aurrera segitzen du, Alberdi atzera, Bernalak zabalera, Apesetxea dejada txokoan, zabalean markatu. Eraman egin du Gutierrezek, oso nazi handi joa tanto da. Lau pelotariak 3 kuadrotan sartuta ditugu. Atzera Bernalak, ezkerrez Apesetxea. Airez txokora Gutierrezek, txokoan baidere Alberdi, biparetakoa Gutierrezek. Jaso, Alberdi Gutierrezek azeratu. Gaur, ritmoa daramatena, jarraitzare kosta egiten zaigu. Biparetoka Gutierrezek. Alberdi txokora, Bernalak azeratu, Apesetxea boleaz, Urduñak orain tanta dominatzen, Gutierrezek azera, Bigorriak elkarrekin pelota jotzera joan dira, orain biparetakoa, zabaletik zabalera, Alberdik, txokora Gutierrezek, Apesetxea dejada gaizki utzitako txokoan, Antxo negatu, Gutierrezek, bai. Bernalak ezkerrez eman. Lautik azeratu Apesetxeak boleaz, Bernalak hau dau, tanto hau. Atzera Alberdik boleaz Bernalak, ezkerrez dejada txokoan Alberdik, jaso Bernalak. Apesetxea boleaz lerrekin da bukatu berrute, Mikel. Bai, tanto hau benetako bai joa, eta... Partiduko tantoriko horrena. Alberdik ezkerrez jaso. Zabalera moztu Bernalak. Alberdik txapagainan utzi, jaso Gutierrezek. Alberdik ezkerrez. Gutierrezek ez du gozatu. Alberdik zabalera moztune, txapagainan utzi du. Apesetxeak ezkerrez. Boleaz Bernalak. Apesetxearen pelotak abatzera. Hoi baleko aizagoa. Hementxe bukatu da tantoa. 8 eta 5. Azte tantoa. Tanto bikaina. Eta bukaera oso ona baita ere. Antxonek bikain jarri pelota hor zabalez. Pelotak adak ez ditugu kontatu, Mikel. Baina pila bat. Bai, negatuko inake kontatzen. Bai. Eta... Guzia publikoa, nola jarrian. Txalo zaparra dan diet. Begira, esako izan, ia 3 minutu izan dituela tantoak hori bai. Beraz, 50 pelotak abatik gora. Irurok ere ez iritsiko, baina 50 gora. 8 eta 5. Derre horrez hartu berra zeukaten atzeen. Bai, eta tanto askotan psikologikoki garrantzitsua izatu. Zure aldea edo horka erortzen dian, alde eroriozko indarra handi ematizu eta horka eroriozko berriz. Pena galanta. 8 eta 5. Atzeen hartzen pelotariak, beraz, atzeenetan badakizu ze egiten duen. Antigoko tabernatan dauden bezero eta tabernariak agortu. Osamari taberna, Palatero, Antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Ganena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Aratz, Bentaberri eta Zarika. Asier Arteaga dago gunean esentzion. Batean finaletan bere izango du komentarista eta esentzion. Bueno, futbolera joaten baldin bakera, nire kontu egita arteko. Ala joan da, taberna egitako batera joan da, futbolerako tarteko enuke. Sakera Jolin Alberdi. 8 eta 5.
Hiru tantoko aldea. Bigarren aldiz, hiru tantokoa, 6-3 aurrena eta oraintxe 8-5. Bigarren. Bernaula 6 izak erantzun. Apezitzea lautik. Bernaula gaztu inez eman. Ezkerriz apezitzea. Bernaula bostutik. Apezitzea gaztu inez. Ezkerriz Bernaula. Apezitzaren pelota kada ona da. Errebot ondoti Bernaulak eraman. Apezitzeak entregatu aukera kauzidio Sergio. Gutierrezek indartsu atzeratu. Boleaz apezitzeak eraman. Urdinak tanto dominatzen. Boti txarra egin dio. Alberdik aukeraren, biparetakoa. Bernaulak azti jaso, 9-5. Joren Alberdik egin duen laugarren kantoa, bikoteko horriaren zat, 9-5, bipareteko polita sartu. Bai, hortzeo baino, urpila handia eman dio, eta Antxoni eskuinetik bizi atetze jo pelota, biru pelota zo joitu oso, azkarra atetze jo pelota. Hemengo irabazbeak, finlan, larumatean, Jorge Fernández, Adrián Azpiroz, bikotaren kontra. Adrián Azpiroz azelari Nafarra irutzen da, Jorge Fernández, Herrio Xarra, Juan Maiorkoa. Sakea Joren Alberdirentzat. Sergio Gutierrezek airez erantzun duen hirugarrena. Rebote ondotik, Bernalak eraman, keinu egin, Alberdik eta Pozitziak erantzun du. Pozitziak berriro, hirugarren pasetik txokan moztu, Gutierrezek jaso, Alberdik ezkarra zabalera, Julen. Haze tanto puska egin duen. 10-5. Julen artista, baina horren Antxonek gorzulua bilatu du, Sergio tokitik ateatzeko. Eta nahiz, atzeak ajun, hiru aldea eta... Gainera preso zeukan hor Ormaren kontra Gutierrez, hortik ezitzen mugitu, oso atzian zegoen Aingeru Bernaola. Eta burukatu egoa, baina tantok horren aldea erortzen nahi dira eta zurua onditzen dugu. Alberdi dintza sakea. Bernaolak ezkerrez erantzun da eman dio. Apesetxea bostutik. Bernaolak ezkerrez. Apesetxearen pelotak da oso ona. Bostean botekin ezarri du. Bernaolak eraman. Keinu egin. Alberdik eta Apesetxeak atzeratu. Bola ez Bernaola. Ez du txarra Alberdik. Atzean jartzea erabaki du. Bote arroarekin. Zeitik Bernaolak eraman. Apesetxea lautik atzeratu. Boleaz Bernaola. Alberdi hirugarren kuadroan, txapa gainan duzi, jaso Gutierrezek. Apesetxeak irutik, agarra pelotaka da. Ezkerrez Gutierrez, ezkerrez Bernaola barkatu. Apesetxeak atzeratu. Bernaola. Ezkerrez Apesetxeak zabalera moztu, jaso Gutierrezek, pelota loratu amentxe datorratzera, errebote baino lehenago boti boleaz, Apesetxea ondo. Ezkerrez txokoan moztu Herrio Xarrak, jaso Alberdik, atzera Gutierrezek, Apesetxeak ezkera irez, Bernaolak atzeratu, hau defentsa Mikel Gorriak egiten ari dira. Bai, Gorrien ezaguarritako bat hori, oso gorra gira da. Baina pelota muitu iten du, Antxon bezala, ezkera zabaltzen saiatzen. Gutierrez, giparetako hauts, tanto guztia dominatu, Gorriak defentsa lana eginez eta orain biparetako eta arriskatu du hor. Gutierrez Herrio Xarrak baino galdu egin du, 5 eta utxeko partzialarekin. 11 eta 5. Gorrien indargune bat hori da, ez? Dena defenditzen dela, dena buena ekartzen du, eta zuri behartzen zaitu eutxitea, eta ez dela Julenek aurren daukanen efektokin eta zaitu naztu zaitu. 11 eta 5. Hemen genituen realzaleak, zondo lehen, ez dakizela, baina dozena balagun izango ziren, realeko elastikoak genituenak, oie joan dira. Toki hartzera. Sake Alberdirentzat. Alberdik sakearekin bat, jokoan lau gehiago, guztira 5, 2 pelota galdu ditu. Antxon Apesetxeak ez du tantorik galdu, 2 egin ditu. Sergio Gutierrezek egindako 3 dauzka, galdutako beste 3. Eta Bernaola tantorik ez du eginda pelota bat galdu. Tanto jokoan, Antxon Apesetxearen pelotak da indartsua atzera. Bernaolak oso ondo eraman. Alberdik, iruti beste pelotak da arrotu bat atzera. Bernaolak aurre eraman. Apesetxeak atzeratu du. Gutierrezak atzera berriro, Apesetxeak ez du binez. Gutierrezak 3. kuadrotik, zabalera.
Antolakuntzako kidea derrigorrez toketik mugitu beharra. Alberdiren pelotak aldatzera, Bernaolak azkara irez, Apesetxea dejada zabalean, Gutierrez jaso, Alberdi atzelari, Apesetxea horrelari, ja bakoitza bere tokira. Bernaola jaso. Alberdik iruterritik. Ezkerrez Bernaola. Apesetxeak ezkerrez dejada, txokora. Tanto. 12 eta 5. Antxon ere zondo, Mikel? Antxon partidu handi egiten nahi da. Zondo pelota muitzen, ez ditu hiru pelota jarraian toki bere hautatzen. Deseoso da kaser. Egindako irutonto dauzka, ezkerrez txokoan uzi duena. Pelota bakar bat ez du galdu. Atzeko kuadrotan berari dominatzen. Aingeru Bernaola ezinean, ia beti defentsan, ezin eman da pelotari. Alde derrako ate, Mikel, ja zazpitantakoa zulo hondia da. Bakarri markagailukoa jokoan ere, bai. Ze Gutierrezi aukerari gabe dago eta Bernaola beti dominatu da. Bai, eta dominatzen dituen tanto apurrak ondo usteitu egorrik eta zulo gutxi uzten. Esan dako, entzule, datorren larun batean finalak goizeko 11etan izango dituzuela. Onuntzara etortzen bali mazerate, takila goizeko bederatzitan irekiko dute, baina ez du esan nahi bederatzitan etorri arren sarrerarik izango duzuen. Ze, jende asko izaten da, goizeko 8etarako eruntza datorrena, eta, bueno, aukera izango duzuena da, bederatzitan etorri eta sarrerarik ez izan ezkero, Amentxe, Antigoko auzoan bainitxo bat hartu, eta gero hemengo tabernare batetan ikusi, edo nahi bali mezu etxera joan, baina abitxatuko zaudete, Galaiz etortzeak ez duela aseguratzen, Mikel, sarera izatea, Bai, ez zaila izatea, baina eta baina faro murriztuagoa dago, eta gero lan handi bost. Babesle eta pelotariekin da hori sarera garantizatu egin behar, eta 12 pelotari, eta, bueno, babesleak ere asko. Edukirare lemaino txikiagoa, 259 lagun. Sarrerak 120 bat, horrelakoren bat, erdiak eskaz, atereko dituzte saltzera. Bernaolak ezkerre saka erantzun, 12 eta 5 gorrien zanerketa. Giparetako Alberdik, Gutierrez jaso. Apesetxea laugarren kuadrotik. Gutierrez Bernaola markatu. Bolea Apesetxea. Gutierrez orain, ezkerrez atzeratuz. Apesetxearen bolea. Gutierrez hirugarren kuadroa pelota bila, zabalera. Juren Alberdik eskuinez arriskatu du, airez pelotari txokora bidaltzen. Txapa gainean usteko, baina ez txapazpira joan zaio. Eta ben bukatu da gorrien bolada. Segi eta utxeko partzialarekin, segi eta 12. Artista ondia, baina dana ez du. Ateatzek eta bidazki. Alberdik aldu duen hirugarren pelota. Okoan lau egin ditu, sakarekin bat, guztira 5 egin ditu. Eta bere atzelariaren partidua bete-betekoa. Antxon Apesetxeak. Hiru tanto egin ditu, pelota bakarra galdu gabe. Atzean ia beti dominatzen du Aingeru Bernaola. Sakea Sergio Gutierrez. Eta ontsen, behar du. Tanto iaratxo bat. Amigatxo gatzen da, baina gainantzen gorrik bai joaz. Hor da Sergio. Apesetxeak erantzun behar. Alberdik bizak erantzun ditu. Sergio Gutierrezek 3 erantzun ditu. Gutierrezen ezker gantxa zabalera eta Alberdi bildu. Bernaolak eraman. Apesetxearen pelotaka da, arrimatua. Ezkerrez Bernaolak oso behartutatzekoa, nona da. Jaso Alberdik. Ezkerrez Bernaola. Apesetxeak keinuarekin nola ateratzen dituen kontraria bere tokitik Alberdik, Pipinen garaian behatzela, Apesetxea lautik. Gutierrezen bolea. Apesetxea jaso, irutarretik. Gutierrezen pelotaka indartsu atzera. Boleaz Apesetxeak eraman. Ezkerrez zabalera atzean. Gutierrezek Alberdik hau ere eraman. Gutierrez, moztu txapa gainean. Alberdi jaso. Gutierrezen biparetakoa, Alberdik antzeman dio, egin eizion. Alberdik etxokora jaso Gutierrezek. Ezkerrez zaidez Apesetxeak eraman. Gutierrezen pelotaka da arroa. Errebotatu zokatu beharko du Apesetxeak. Eta bai eraman ere. Ara. Eta Gutierrezek tanto guztia dominatu ondoren.
lehen berdin pasatzaio, biparetako bat arriskatu du, galdu egin du, eta 13-6. Eta esan dugu gorrik sekulako defentsa duela eta hemen hautsu duzu erratik. Jonek erregotean ekarri duna Zabalea etorri oso zaila, baina bat gehiago. Eta azkenean utxitea bertz ditu. 13-6. Neurketa bazter dugu ordu erdian. 28 minutu garantxe. Jonen Alberdi saka tertzera. Jokatu giren 19 tantoetatik zak ez egindako bakarra. Jonen Alberdik egin duena partiduko 2-1. Hor da zizurkindarra, zeka ateratzera. Lauterria mote egin, zake atera. Eskerrez Bernaolak. Apezetzaren pelotak da bikaina, Bernaola, defentsa hona egiten ari da. Apezetzea beste bat atzeratu. Bernaola berriro defentsan lehengo bolea Zabalera. Alberdik atzera. Bernaola hirugarren bolea jarraian. Lau Arnade Aires. Jaso Alberdi Zabaletik. Gutierrez, hirugarren kuadrotik. Apezetzea bostaretik. Eskerrez Gutierrez akatzean, Apezetxeak eskerrez jaso. Bernaolak. Bostean da Antxon Apezetxea. Bernaolak eraman bostaretik. Apezetxearen pelotak da bikaina. Boleaz Bernaola. Alberdi bere lagunari laguntzera. Bernaolak eraman. Alberdik botera. Bitarritik txokoan moztu. Jaso Bernaolak. Gorria dubiaz. Haze dejada egin duen. Jonen Alberdi artistak. 14-6. Nola engainetu dituen biak. Atzera joko zuelakoan. Ez zuen txarra horretarako. Ja Sergi Gutierrezek ezkar hormelako bide hartua zeukan. Ze tanto egin duen, Mikel. Artista, bi tejada inditu jarraian, biak beste aldea behira. Hori da Jonenak, gana. Habilidadea eta klasea oparitzeko baina. 14-6. Zake Alberdirentzat. Zake guztia atera du, bostetik atzera jarri du, bostetik atzera. Bostetik atzera, falta da, bostetik atzera, buskatu. Jaso Alberdik txokoan, Gutierrez jaso txokoan. Antxon Apezetxe aurrera doana, pelotaka da bortitza, bolea Bernaolak eraman. Alberdiren pelotaka da, bolea Bernaola. Apezetxeak ez du txarra. Hirugarren kuadrotik Zabaleta bota. Gutierrez bolea sartu da. Alberdik atzeratu errebotera doa, Bernaolak eraman nahikoa egin du. Txokoan utzi Alberdik, Gutierrez jaso. Bueno, hemen atzeko epaileak bigarren botean eman du. Bai, baino. Ez dakit, bai, aurrekoa ez, eta begira. Tanto. Azkenean tanto behi. Barrien tantoa. Urdinin tantoa bateko. Urdinin tantoa. Gutierrezek egindakoa. Egin duen laugarrena da. Ipar eta oso nabaino, baina... Ez dakit nara ikusi duzun, Jon Uriak falta eman du. Arroi ondo zegoen jarria. Arroi hobeto jarria. Bueno, gauza da jokatzen utzi dutela, eta gauza da azkenean Sergio Gutierrezek egin duela tantoa. 7 eta 10. 7 tantoen aldearekin, aurretik, Jonen Alberdi eta Antxon Apezetxea. Jokoan, larun batean, finala Jorge Fernández eta Adrián Aspirozen kontra jokatzeko txartela. Gutierrez ezakea. Apezetxeak erantzun bostaretik. Gutierrezen bolea. Iruti jaso Alberdik. Bernaolaren pelotak adatzera. Errebot ondotik boti boleaz, Apezetxeak ezin. Bernaolak egindako lehenengo tontoa 8 eta 14, Mikel. Pelotaka oso, no? Antxon, bueno, espezialista, pelotak ekartzen, karretu bat baina hori. Etxalde guzti, baina... Zantzan dugu bultatu. 8 eta 14. Aldea da, marka bai, baina tantu dena burrukatu da, Galdutako dituzte pixka bat gehiago Gutierrezek eta Bernaolak. Gutierrezek bost, lau galdu ditu, Bernaolak bat galdu du. Bien artean galdutako bost. Eta gorrien artean 2 eta 3. Tanto dominatzen gorriak. Apezetxea txokoan.
bigarren botean. Apesetxearen meritua, egin duen laugarren tantoa. Aurreko tantoan bezala, atzeko epaia lehenago izan da eskua altzatzen. Eta behin Uriak gainera zalantzarik gabe jaso du besoa, eta bere besoa jasota ikusi duenean Mikel Arroiok ere esan dugu. Bai, hau argietan. Eskotan pelotari behaien joerakin, ikusten du bigarren izan da, edo lehen. 15-8 Alberdik ezakea, luzea. Bernalak erantzun, txokora. Alberdik ezkerrez. Bernalak eraman. Ezkerrez, Apesitxearen pelotaka da. Zeigarren kuadrati Bernaola. Moztu ezkerrez zaire Zerriosarrak. Paso Alberdi. Gutierrezek atzeratu. Apesitxeak eskubinez. Ezkerrez Bernaolak. Keiu. Alberdik eta atzeratu Apesitxeak. Bernaolak gaire zeraman. Apesitxearen pelotaka da. Bosterritik Boleaz Bernaolak bezera errebotera zijoan. Alberdik atzera. Boleaz Bernaolak. Zapaleta botare, baina erdi ardu dutziu, eta baina Alberdik atzera. Bernaolak, goian, baina barruan azte pelota eraman duen. Zan dugu lehen sekulako defentsa egiten ari dela Bernaola, eta orengo tantoa ere horren lekuko. Ara, Antxon Apesitxeak zegin duen berriro, Mikel. Bigarren tantoa, Atzelari batentzat, 5 tanto, ikaragarria da antiko. Ikaragarri jogatzen ari da, Antxon. Eta gusten nahi da, frontoia nola zautzen da. 16-8. Juleni meritu ikendu gabe, beha asko saltxeatzen nahi delako, eta tanto behaldeak hartzen. Antxonen partioa gora ipatzeko da. Lehenengo tantoan izan ditugu bakarrik aurretik Gutierrez eta Bernaola bat edo txekoan. 2 berdinketa partiduak, banako berdinketa eta gero binakoa. Arrimatu dira 6-5 tanto bat bakarrera, baina gero ja ies egin dute ez dakit ja betirako, baina 8 tantoren aldea garbi dago handia da. Baita, bikoteanen kontra gehiago. Hauek partidu guztin 4 pelota galtzen baitu bien arten asko izango dira. Alberdiren sakea. Aso Bernaolak. Ezkerrez Apesitxeak. Sotamanoz Gutierrezek. Apesitxeak botera eta arrimatu. Apesitxea berrira. Bernaola Bosterriko. Apesitxeak ezkerrez, kantza erdin utzi dio Gutierrezi. Hone pelota loratu atzera. Botera Apesitxeak. Ezkerrez, Apesitxearen pelotaka da. Etxi. Bernaolak. Jaso Alberdik. Txokoan Gutierrezek. Biparetako Alberdik. Benetako artista. Bai. Nada oso ondo botatu Gutierrezek. Arrapaziatzen nekoa. Eta bereak egin jokaldia txokotik ez zuen erreza. Ia Romaren kontra zegoen. Paretatik metro dira eta joduen bipareta ikaragarri izan da. Bai, baina oso zaila dian jokoa. 17-8. Oso trebea da. Da hor, Sergio, bueno, zahetu erdu tanto egiten, argi dago, baina aurren hori dejada txokin eta zenbat eta gehiago enredatu kalte. Atxeden pelotariak hartzen ari dena. Tamen ari nintzen begira. Alberdik eta Apesitxeak jokatu dituzten orain arteko 2 partidetik bat irabazi eta beste galdu zuten. Eta Gutierrez eta Bernaolak gutako 2 irabazita. Gaur burua makurtzeko arriskoa. Bai, txau, eta sentsazio dago altzaten nahizean, Guti eta Bernaola, aingeruk hemen asko jolazten du lago, eta Gutik sartzen dion abiadura batik, baina esan dugu, partidu esiren duen Alberdi eta Antxon favorito nagusiak zira, txapela lortzeko eta demostratzen nahi dira zerbait. 17-8 irabazten Alberdi eta Apesitxea, esan dugu, mezuak bidaltzeko aukera duzuela, eta mezuren bat bidali nahi baldin baduzue, lasai bidali, guk irakorriko dugu. Boleaz, saque erantzun du Gutierrezek. Ezkerrez jaso Alberdi.
Gutierrezek boleaz erantzun duen laugarren sakea. Bernaola txokora, Alberdi jaso. Ezkerrez. Atzera Gutierrezek eta Atxona Apezetxeak eraman. Eta Gutierrezek ora. Bai, Gutierrezek galdu duen bosgarren pelota. zeru eta ara, bueno, errepikatzen nahi gara, partidu zen, baina eske gorrik horta behartzen zaitu. Bat gehiago jotzea, bat gehiago jotzea hortan pelota handigoa jo nahi duzu. Baina nire ez ditut. Madridik ere neurketa jarraitzen ari dena, Jorge Felipe Laguna. Badekit larun batean anuntzera tortzekotan, bueno, larun batean ez, zialean anuntzera tortzeko dela, eta zitentzean gero hemendik Iruñera dijoala. Iruñera munduko txapelketako partidak ikustera. Sakea pasa. Alberdi galdu duen laugarren pelota, 9-18. Luzegi atera du. Pasa atea du, baina ondo atea da. Frontu honetan luze ateatzek beti esaten du. Baina nire iten du dut. Zaio. Sakea Sergio Gutierrezek. Erdi atera du. Apezetxeak eskuinez erantzun. Ez dakit zeinen mezua den, dio... Goloseo, vale. Qué manera de jugar, Don Antón Apezetxea, al más puro estilo Barriola. Bai, Barriolak firmatuko luke gaur Antxon ditzen nahi den partidu. 9-18, ezkerrez Apezetxea. Bernaola Girutik, bikaina pelotaka da. Apezetxeak eraman. Gutierrez, moztu. Apezetxeak hau ere bai. Bernaola aurrera doa. Biteritik, barruan ote, bai barruan. Botiboleaz, ezin. Hau zaila zen. Batetik hemen aukiak, pelotariak atxaden hartzen dutenerako, antolakuntzakoak. Ondo iritsitare justuko tokia zeukan. Eta botiboleaz saiatu da, baina ezin pelotari eraman. Bai, ina handia egiten da hor. Auterdi bosterdiko karratu bilatu ezkeo. Aulkietara dator pelota eta oso faia dutatzen. 10-18. Sakea Sergio Gutierrezentzat. Barrio zarra, bote zarra egin dio. Ondo erantzun du. Zeitik Apezetxeak utx. 11-18. Gutierrezek egindako, Sakez egindako lehena. Profesionaletan Sakez tanto egiten denean ezin da atxedenek hartu, baina afizialetan bai. Bai, bueno, profesionaletan bestelaren nahiko denbo hartzen du eura eatea juntza batia guztitzea eta nahiko gehatzen die. Hori partidu gorraiten nahi dira eta niretzitako atxeden. Neurketa hasi dela 51 minutu. Bada demora. Bada demora, baina jogatzen nahi. Txapelketako partidurik gogorren aterako zaigu. Bai, gogorren eta politxena, bai. Lehen nire euskadanak luzena 57 minutukoa zen. Eta gaurkonek ja baditu 50 luzeena zen. Bueno, neskena atzoko Larrarte, Kapellan, Zabaleta erasunek. 58ko begiratu. Hortxe, Elias Pierula, Bixera eta guzti. Pelotari handia almandozkoa 80 urterekin. Esan dugu lehen artista izandakoa eta 1978an Antxon Maiz urare handia, arekin binakako txapela lortutako Joaina Zirretegi eta Aldozabal Bigarrenaren kontra 22 urren urtean eta jokatu zen. Binakako finala gura galdu egin zuten Bengoetxe eta Gorostzea kontra. Susperaldia ote dute urdinak. Hori jarraia. Sakez beste bat. Bai. Bi segidan Sakez. Bi segidan biak Apezetxea galdutekoak. Lehenengoa sake hona zen, baina kartzekoa. Eta bitartean hemen ari nintzen, partidu luzteen ari begira. Ni daukadan luzeena, ortengoa da. Oierribar luzeak eta... Eta sotil bera izango zen, Ez, barkatu. Izen hori... Barrokita loko bat, 21 minutuko bat, eta sortzi... Kameiru... Bueno, gorek. Tanta jokoan da 12-18. Bernolaren pelotaka da. Apezetxea jaso. Gutierrezek ezkerrez. Boleaz Apezetxea txakora. Ezkerrez jaso Gutierrezek. Apezetxeak ezkerrez eman.
Boleaz, ara. Bernalak utxegin. Sekulako amandio. Utxegin egin du. Eta gorrien aldeko 19. 19 eta 12. Sakea Jolen Alberdiren zat. Orda Jolen kontrolien nozkan zaindu, sake atera. Golea zeraman Gutierrezek. Biparetako Alberdik. Gutierrezek jaso. Apesetxeak irukterditik zeratu. Bernaola zabalean. Bai, Bernaolare ja. Lauterdik apesetxean. Eskubikin da. Ezkerrez Bernaola. Ez du mugitzen lehen bezala. Jaso Alberdi. Bernaola atzeratu. Apesetxeak ezkerrez moztu zabalera. Bernaola jaso. Ezkerrez apesetxeak. Ziniz Bernaola hemen. Apesetxeak ezkerrez. Ezkerrez Gutierrez. Apesetxeak eskuinez. Goleaz Gutierrezek. Alberdik ezkerrez. Atzera Bernaolak. Zeitik apesetxeak. Gutierrez txokora. Alberdi badoa. Txokoti txokora berak. Gutierrezak ezin. 22. Merita bai Alberdi, baina Gutierrezek erekia da hor gehiago gizazakera. Bai, utxondia, baina, bueno, ja gara jauetan, gainen dara baten troteakin, horako utxoake maitza bortatzen. Gutierrezek aldutuen zegarren pelota, finalerako txartela gertu dute, beretan gertu ere, Jolen Alberdi eta Antxona Apesetxeak. Sakea Jolen Alberdik. Goro ia idea gore egiten, zengo, duen gutxi barkatzen, Antxon gutxi batzen eta dominatzen. Antxonek galdu ditu bizek horiek, bestela bete-beteko partidua. Bernaola Saka erantzun. Antxon, hiruterritik ezkerre zabalera. Bernaola jaso. Lautik Apesetxearen pelotaka da, oso hona da. Zeitik ezkerrez Bernaolak. Apesetxeak atzeratu. Boleaz Bernaola. Hiruterritik Apesetxeak indartzu. Boleaz Bernaola. Bernaola gairez. Atzera Apesetxeak. Ezkerrez Bernaolak. Nekatuta daude laurak ere, Mikel? Bai, guztia gorra dijoa. Korrika azken da izan dute. Bernaolak. 30 partidua. Ezkerrez Apesetxeak. Goleaz Gutierrezek tanto. Usteko gana harrapatu ditu. Bai, duen tartea jo hor indartxo, eta igual partioa xera bazan Antxon aurrera gongo zan, gara jagotan. Orduan pelota. 13-20. Leno Jole Sotilekin komentatzenen, Ikel, bai, larunbaten hemen finala daukala, baina bihar beste final badauka. Zumaian Etxabe dinastiakoa, eta lehen izan zuten, orain bi aste partidu bat, ia 800 pelotaka da iritsi zena eta komentatzen nion. Biharkoa horrelakoa bada, haber nola jagatzen zen zera finalera, ze partidu ura eta gero, eguren baja izan zen, ez da harritzuka inbeste pelotaka dake. Bai, eta anarkari gaurko aurkari berdin izango du, bainatu bizia ba. Bai. Sakez beste bat. 14-20. Ura ere Adrian azpirotzekin, hemen finala jogatuko dugu, agarren batean. 30 Apesetxeak azkeraldi honetan irosak utzi ditu erantzun gabe. Apesetxea sakea azkerrez jaso. Gutierrez. Hora. Zapaia jodu. Gutierrezek galdu duen 7. pelota. Eta korrientzat 21. 21 eta 14. Bai, Korriek beren pelotaren bila. utxe indako desente, Sergio, Gogola juntezkio, bizpairu... Zazpi galdu ditu, Mikel, zazpi. Alberdiren sakea. Erantzun Bernaolak. Apesetxeak kantza erdian. Ezkerrez jaso Bernaolak. Apesetxearen zut aukerako pelota.
Boleaz Bernaola. Ezkerrez Alberdik. Aso Bernaolak. Zabal Apesetxeak. Bernaola. Kantxa erdian. Apesetxea jaso bostetik. Orain lautik eskein zazeretu Antxonek. Bernaola bostetik ezkerrez eman. Kantxa erdian botea. Apesetxearen pelotaka dagoena da. Bernaolak Zabalera. Alberdi jaso. Gutierrezek Zabalera. Ai, Alberdi! Tanto eginda ikusi du Julenek. Ezkerrez galdu. Toki txarrean etorrez zaio, pixka 15 eta 21. Atzeak etorrez, bale, ino. Horrentxe bai, beldurri gabe esan dezakeguna, aurtengo torneoko partidurik luzera dugula. 49 minutu. Neurketa hasi dut, horrenik ez da bukatu. 15 eta 21. Gutierrez. Gaurko afaria entzat irazi duela guak, Sakeri etekinik atera gabe, zuzenean ez dut antorik egin. Saker erantzun da Apesetxeak, botera justu erantzun Gutierrezek, Alberdiren zat aukerakoa, hop, pelotak adatzera, Boleaz Bernaola, ezkerrez Alberdi. Bernaola gatzeratu, Apesetxeak lauterritik, bildu ezkerren manando sartu, Bernaolak ezkerrez atera, Alberdik botera, Bernaola aurrean da, txokan utzi dio, Alberdiren biperetako, jaso Gutierrezek. Dio bigarren botean izan dela, niri lehenengoan irutu zait, ez dakit, nola ikusi ezonik, Nola ikusi ezonik, Nei lehenengoan irutu zait, Baina, bueno, hor barrune bagutza ze ikusi nahi izaten duen. Lau pelotariak bitartien txokoan sartuta. Apesetxeak ezkerrez. Gutierrezen biparetakoa tanto. 16 eta 21. Tanto garra. Urukatu eta oin badiru urdinak fizikoki oso gote dauden. Asko gustatzen izai partidua iztea gorretik. Bi atzelariak bereziki Miguel sekulako paliza hartu dute. Sekulako partidu duten. Engeru toki guztietan dago, tarte dan atapatzen, Antxone bai. Ezin ditu ikaragarria egin du Engeruk. Jo gutxiago, askotan egon da dominatu eta horregatik bere defensonen. Estadistika errepasatzeko aukera. Aurlarina lehenik, Alberdik egindako 7 tanto, egitako bat sakez, eta galdutako 5 dauzka. Eta Sergio Gutierrezek egindako 9, galdutako 7. Eta atzelarietan, Antxona Apesetxeak egindako 5, gero egia da, 3 utzi ditu erantzun gabe, baina horiek Sergio Gutierrez apuntatu dizkigu tantzot alaman dizkigu berari, eta Ingeru Bernaolak egindako bakarra dauka Mañariakoak eta 2 pelotak egitu. 16 eta 21. Hortxea da aldea pixatiko, galdutako itan. Bai. 7 9 galdu dituzte urdinak, eta gorriak. Gutierrezak era 16 eta 21. Sakea Zabal ertera du. Apesetxeak erantzun. Gutierrezen bolea. Ezkerrez Apesetxeak. Gutierrezen iparetako atzetik ondo ikusi duguna zer egin behar zuen. Gutierrezek aire eskantza erdian utzi. Apesetxea jaso, arrimatu pelota. Ezkerrez Bernaola. Apesetxea. Bernaola katzeratu. Apesetxeak ezkerrez. Ezkerrez Alberdik. Bernaola. Alberdi pelota bila irutar dira. Gutierrezek ezkerrez Zabalera. Julenek kantza ardien utzi dio, eskura Gutierrezi, tanto orain berak. 17 eta 21. Bueno, besoa gastatuko zan, pelotak ebai pixkat, eta ja Bernaola ikusten da, atzea joa erren pixkat pintartea biatzen nahi dela, tokitik ateatzeko Julen da horren zuru batzeko, eta bini argi, partidua da, lau tanto. Bai, lau tanto ez da zer. Asko dira horrein. Mikel, 10 tanto zegoen direla, 18 eta 8an, eta 20 eta 12an 8 tanto zegoen direla. Alako aldeak izan eta gero, lau tantora etortzea, noski asko gerturatzea da. Gutierrez, sakera. Atera du. Ezkerrez Apesetxearen erantzuna. Bernaolak lauterritik.
Apesetxeak jaso ezkerrez. Gutierrez zirriste egin du. Ez da zertxo ere pasa, berehala hartu beharreko toki hartu duelako. Gutierrez ez Zabalenak gurutzatu egia eta bukatu da partidua. 22 eta 17koaz. Joren Alberdi Apesetxearen zat garaipena. Eta finalerako txartela. Partidu luze burrukatu eta gogor baten Mikel 53 minutuko partidua asko da. Estadistikak errepasatuko ditugu. Alberdik esan dut egindako 7 galdutako 5. Gutierrezek egindako 10 galdutako 8. Antxona Apesetxeak egindako 5. Ez du galdu pelotarik, naiz irusak eutxi irantzun gabe. Oiek Gutierrezen merito bezala hartu ditugu. Eta Ingeru Bernaolak egindako 1 galdutako 2. Finala nagusien maila beraz. Jorge Fernández eta Adrián Azpiozen aurka. Ez dago Errioxarren arteko final. Bai, merezimendu oso zirazio gorrik, ez? Oso partido sendoa indue, eta sendoagoak izan dialago irazi dut. Azkeneago Gutierrezebeak gehitxo inditula, eta hortik funda pixka partidua. Bueno, Mikel, eskarrik asko, ez dakit larun batean, onuntzara etortzeko asmori daukazun. Bai, hemendik ibiliko da. Edo bezala zodentoketik ikusiko ez eta zuk ere gozatu. Bai, gaur bezalako bateatzen baldin da, garratza izango da. Banoa protagonisten bila, eta gure anoetara ez dakit, erregala lehenengo gola sartu horretik iritsiko gara, baina gara iritsiko gara. Nik hori isen nahi, lehenengo gola sartu eta gara iristea seinalen alitzake, Mikel. Bueno, banoa protagonisten bila. Gabon, zorionak. Gabon, bai, eskeraz. Behiratu kamerari, zizurki jaraldun da jendea behirago dela eta bate dengo da, ezta? Bai, batzu, bai, kuarelago eta esan diate ikusi hartzuela. Esan diet, honea goiztorri barra dola, esan diate, kasi lauterritako kola zeola eta hemen zaila doa entrada hartzen. Bai. Bada, Jolen, partidu gogor bat. Txapeketako partidu gogor natera da. 50 minututik ekora, 53 minutu. Zenba lanak egin behar izan den irabazteko, Ematen zuen eginda zegoela, 20 eta 12 egon zeratenean, baina ez zegoen eginda. Ez, argien egan hemen 8 eta 8 jungea, baina ikuste zan tanto guzik gorra ziela, ez? Egia da Antxonek ikearri gozatula, orduan kasi partidu oso dominatzen egon geha, eta nik uste hortik etorri zaigula aldea, ez? Antxon jota joatua eta ni alnun listona joatzen, utxikin gabe eta altzanen tanto bukatzen, ez? Nio ikuste zan, haike Sergioke asko emateo eta ingeru batezu botatzen da. Haikin argien egan, 21 eta 10 jundare, kosta hartzen zaigula 21 nahitea eta hala izan da. Tanto errak asko egin dituzu, Bueno, ezakit, nik uste... Guztira apuntatu dizkitzut, egindako 7, galdutako 5, baina egindakoetan ondo egindakoak. Nik uste beste partiduta baino diferente jogatu etela, nik gehiago aurreko jokun da itzen naiz, baina nik uste gaur partidua eta Antibone partidua askotan atzen neutzea, eta Antxon sondoa izango zatzen, orduan, eragakiet, aldun errexenan ekanen sartu, aukera handi nahi ikusten du, baina bestela kargatu, eta Antxoni utzi kargatzen da, nik uste hola jundala partidua, bai. Nekatuta azkenerako denok, Antxonek ere azte paliz hartu duen, Bai. Eta azok ez da kontatu dituzuen, baina gehiena behar jogotzen juntu digabe, kurriture bai, emank, defenditu, eta bai. Gaur afaia hark irazi Antxonek. Bueno, Julen, finalean goza bete. Kontrarioa, Jorge Fernández eta Adrián Azpiroz,
neurri baten esango du sorpresa izan zela, horiek irabaztea, horien kontra daukazu finala. Ez dakit nik sorpresa esango nuken, Egia da, Ormaetxek eta Landak bi partio oso dintzituela, grupotan, baina Jorge bak igulen urtene finala joauta do, asko gogatzeu bizi emateio, eta Azpirozek ikusia, fronte guztita moldatzea, hemen handia izanagatik oso ondo moldatu bi eskukin, defenditzen ematen, da nik sorpresa zeun hartu dozen egiraz izakzakela uste honik. Eta larunbatean zer? Nik firmatuko nizuke irazte oita da ere, eta nola hala, baina bueno, zeite duen, pelotaz disfrutatzen duen, da, finalen ambiente politiakin zeo ateatzen. Eskerrik asko, Jolen, zorionak. Eskerrik asko. Aion. Antxon Abezetxea, Gabon, zorionak. Eskerrik asko, berdin. Beste final bat, txapela euskatzu, momentuz finala ez dago gaizki. Bai. Anungo finalera jetzeko Julenekin, aspaldi ez ginen nola final bai jokatu abie parejat gaina, eta bueno, gaur aharki sufrituta, minio gustora finalera etuta. Sekulako partia egin duzu, bukararako antzeman da, nekea. Ordura arte perfekta izina jokatzen, sakak ere Gutierrezak ondo atera izkitzu, 3 sartu izkitzu azkenean, baina gainerakoan bete-beteko partia egin duzu. Bai, bueno, nik uste lauak nahiko partio nahi indula, ez? Gor, jo eskapatu ga 17-8 lau kerrez banu, minio resultado getzen usaten partidua izaten naizena, tanto oso gorrak, eta gero nire bete egin naiz, eta bueno, bukaeran nahiko lan banitu nik, eta uste dut, 18-tik aurrera dena beran faiokin dion gala, eta eskerrak bestela nahiko lan ukiko genitu enta. Antigon jokatu duzun, seguru nago partidurik gogorna izan dela gaurkoa. Gorraskik jokatu dute hor, horitzen naiz, handela 2 urteo final bat Irurita eta De La Fuente kontra oso gorra izan duzela, minio gaurkoa ere irutzen zit gorra eta luzea eta mutxoa izan du dela, atzelarik hor aurren demo desente bili barri izan du, eta bueno, ez dakit, gaur bentsat leherrina no. Larun batean Jorge Fernández eta Azpiroze kontrako finala, zer espero duzu? Gorra, este partio oso gor bat, Azpirozain momentu oso honen do, pilota asko luzatzen do, eta aireze defenditu oso ongi, orduan atzelari beste seguro eta hon bat, eta aurreren berriz, bueno, jotzailea, bixi ematen dina, tantoke ongi bukatzen jo, eta bueno, pareja oso gorra, eta bueno, gaur bezala gehiago jokatu beharko du final irabazi nahi badu. Atzo harritu nintzen, Bielizeten artikutzako kartelera, eta esatu, Antxon, ze artiko zera aldijoa edo? Bai, nire harritxe ziaten ez. Nola, hor urtero ni jokatzen dut partidua, eta bueno, kartelera jaina zon, eta ja behin honen semifinalatera pasatuta, aldatzik etzon ez, eta bueno, hemendik gane preokupatuteik ebilizian guri, ez oten nuen jokatu behar, harritxuta zauden, eta ez, gaur artikutzango izen beste klubeko bate jokatu dut, eta nionara, eta dena ongi atea, así que eharki. Eskerrik asko, Antxon, suerte. Berdin, eskerrik asko. Bueno, hementxe utziko dugu gure kontaketa, gaur ia gabe, 3 urdura iritsi gera. Datorren larunbateko luzeago izango da, 11etan, badakizu finala ditugula, hasi emakumezkoen finalarekin, gero promesa mailako finalarekin, eta azkenik nagusi mailako finalarekin. Gu 11 baino lehiago hasiko gara, 11 10 gutxi aldera. Beraz, honuntzat etortzen baldin mazarate ondo, badakizu takila goizeko 9 irekitzen dela. Eskerrik asko, gabon guztioi, datorren larunbat arte.